Lasi, Maite. Zema segundu goiuri? Amar. Arratsaldeon dizuela eta ongi etorri bigarren kafearen hirugarren denboraldira. Aurreko ikasturtean erakutsi genizuen bigarren zatiak ez duela zertan txarragoa izan eta hirugarrena egitea otu zaigu ausartu gara. Geroz eta gehiago, hobeto, pentsa, Jolidetek 5 bider egin dira esparruan kapera, eta Donostia sariak jasoko du hor. Baina ez dugu gaioiateak. Hori da, ez oraindik behintzat sorpresaz beteriko denboraldia orkestera gatuz. Eta lehenengo astea, zinemalditik egingo dugu, zuzenean, zuzendariak, aktoreak, ekoizleak, guztiak gonbidatu ditugu gurera kursal parean naizek duen txoko zoragarri ontara eta zinemazariko gara, gehien bat edo ia ososorik, luze eta zabal. Sentitzen dugu, Marian Kotilla besta etorriko, esan dugu urduri jantzan dugu. Normal. Baina tira, denboraldia azteko entzun dezagun Marian zinemaria besta. Eta zinemalitik ari garenez, erabakiak pelikula bat aukeratuko dudala egunero saioa. Bale, aurtengo zinemaldiko pelikularen bat? Agian agian, ez? Asmatzen duzuen gaurkoa zein den musikaren bat. Ui, zaila da, Entzulezaren horrek goiuri ezeiza arandiak erronka plazaratu dizu. Ez ezaguna den kantu hau, ze pelikulatakoa den asmatzea. Gaina ez da sonatu, Bueno, igual frantzes xamarra sonatzen du. Ez da izango, Amelie. Bai. Le Fabuleux Destin d'Amélie Poulain. Nola? Le Fabuleux Destin d'Amélie Poulain. Oso ondo. 20 urte betetzen ditu filmak aurten. Eta gurera zinemaldiari eskola errikutzen. Zinemaldiaren 49. edizioan aurkeztu zuten Jean-Pierre Jeunet zinemagile frantsesaren pelikula. Amelie neskabentzia da. Normandiko taberna batean zerbitzari lanetan aritzen da. Bizimodu xumea darama eta San Martin kanaleko honetara harriak botatzea atxeden du.
batean, 22 urterekin, bere bizi-xedea aurkitzen du. Inor konturatu gabe, beste bizitzak kontatzen. Tira, ondo da, beste datu bat badugu beraz, neska berezia, 22 urte, ez da egiten hor datorkidan gogora, deskribapen horrekin, baina bada norbait hor buruan, Ameslaria, beste bizitzak alaitzak izango duena, Ze? Amaia? Ai, barkatu. Zaino ez da hori, Zu zinemaldia dela, Babalskiroan eta zinemaldira itzulita esan bezala, Ameli 49. zinemaldian ikusteko aukera izan genuen eta zinemaldiaren ediziura gaurko egunez hasi zen, hau da, guztiz borobila, gaurko bigarren kafearen berrasiera hau duela 20 urteko zinemaldia iraiaren 20an hasi zen, bai. Urte hartan, film honenaren Urrezko Maskorra Taxi para tres pelikula txiletarrak irabazi zuen. Gizonezko aktore honenaren Zilarrezko Maskorra Duzko Naimanek irabazi zuen Escape para tres pelikularengatik. Eta emakumezko aktore honenaren Zilarrezko Maskorra Pilar López de Ayala, Juana Larokari esker. Eta Donostia saria 3 koitza izan zen. Francisco Rabal, Warren Beatty eta Julian Reeves. Ai, Julie, Mary Poppins, My Fair Lady, The Princess Diaries, zenbat pelikula egin ote dituen. Agian zagunena The Sound of Music. Donostia saria aipatu duzuenez, gaurko egunez, sari hori jaso zuen beste artista bat jaio zen Sofia Loren. Oh, cuánto sei bella, Sofia! Sofia Costanza Brigida Bilani Escicolone iraiaren 20an jaio zen, Erroma nazioarteko hainbat sari irabazi dituen aktore italiarra da. Horien artean, 2 Oscar sari, horietako bat Urrezko saria, eta BAFTA sari bat. Era berean, Urrezko Globoetarako hainbatetan izan da hautagai. Donostia saria 1974an jaso zuen. Zorionak, Sofia. Ez pasatzea, gaurko egunez jaio baina Donostia saria jaso ez dutenei ez zegoela eguna zorionduko, ze? Egia da, arrazi duzu. Barkatu. Amaia barkatu. Zeharo Donostia hartu gara, gaur. Bai, goazen beraz Donostiatik kanpo. Beste jaialdi bat aipatu behar dugu gaur, izan ere 1956ko iraiaren 20an, gaurko egunez, esan da bezala, Cannes zinema jaialdi ospatu zuten lehen aldiz, Donostiakoarekin, munduko ospetsuenetakoa. Urtero, maiatzaren 15aldian, zinemaldiak, izarrak, industriako profesionalak, eta milaka kazetarik baten dira Cannesera. Zinema zeinaldiekin gozatzera eta lakua asatetik pasatzera. Porque mi sitio está en Cannes y las cosas son como son y mis encuadres son de cartón. Bueno, uste dut orain bai entzuten gaituztela, StreamYard bitartez jarraitzen gaituztenek edo ala ezpada, konfirma diezagutela, baina uste dut orain bai. Eskerrik asko, Jon Lee, zagia pasata izango zarela ere, espero dugu ez pentsa. Zer aje, aire nolako boikota egin diguzu niñogo? Bai, baina nahi gabe. Bueno. Ja, seguro. Benetan, baina nahi bali maizue berriz ere jarriko izut hemen kangiro. Esta ciudad hasta tenemos un festival, pero yo quiero ir a Cannes, un acceso por un guión que está guardado en algún cajón, un tercer premio de dirección, pero yo quiero ir a Cannes.
Ze polilla bestia hau. Baina egia esan nik ez dut kanera jo nahi, Oain Nik ez da izaratik ez Amaia entzuten orain. Oi, Amaia junin da, lako joazetera. Bida, ze jatorra. Bueno, ni kontatuko dizuet orduan. Abestia honorena den. Carlos Berlangarena da. Pop musikako abeslari, kompositore eta letrista izan zen Berlanga. Movida madrileñako irudi nagusitako bat. Eta badakizun hor zen bere aita? Hombre, bizenak laguntza eskaintzen digu, Luis García Berlanga zinemagilea izango da, ezta? Bueno, galdera Twitchlarientzat zen, Inigo? Baina, bai, bueno, eskerrik asko erantzuteagatik. Eta bai, asmatu duzu, Luis García Berlanga jaiozaneko mendeurrena den urte honetan gainera, zinemaldiko klasikoak saiak Esa pareja feliz berreskuratuko du Berlanga, errealizadore gisa egindako debuta. Eta konturatu gabe itzuli gara ona berriro, zinemaldiari ezin ies egin. Esan dugu, guztiz Donosti hartuta gaude. Goiori, hemenik izan digute Tolosar txarrak garela. Bai, eta nik dagoeneko erantzun diet. Zazkarrak zaten dira. Traola Tolosa da hiriburua. Bueno, sigea. Donostiako martxa honekin egingo dugu aurrera sarrera hontan. Bai, izan ere, gaurko lehenengo gonbidatua Donostiarra da. Maru Solares zuzendaria izango dugu gurean. Aztarnak Güellas lana aurkezteko. Erantzunak baino galderak proposatzera datorrela uste dut. Haurtzaroan ere iten alda zoriontasunaren hazia? Gogoratzen ez ditugun lehen urte horiek aztarna sakonak guzten dizkigute, baina aztarna horiek betiko aldira? Galdera sakonak. Itzuli naiz. Ui. Zentsura guztiei aurre egin diet. Entzule maiteak ez dute nerekin akabatuko bi hauek, bi Tolosarra hauek. Eta hainbeste donosti, lasai ibilik, gaur bizkaitar baten bisita jasoko gaulako. Iker Maguregi getxotarrak trumoiak aurkeztuko du kimuak saiean. Bi anaia hondartzan jolasten ari dira petardoekin. Abandonatuta dirudien karabana bat aurkitu eta barnealdea ikuskatzea erabakitzen dute. Eta ez dugu ezer gehiago kontatuko. Norbaitek pentsa lezake horrela trumoi giroan edo izango dela pelikula, baina uste dut Maguregi berak azaldu beharko digula izenburuaren zergatia. Baina beraz gain, hemen lesakar bat ere gonbidatu dugu, Xabier Erkizia gurera horbilduko da Ohemer film esperimentalari buruz hitz egitera, Euskal Idigurdien soinu bitxiaren bidaia geografiko eta historikoa egin du lan honetan. Horrela entzuten duzen bezalaxe, Euskal Idigurdien soinu bitxiaren bidaia geografiko eta historikoa. Bueno, benetan interesgarria. Igo gaitezen, Idigurdira, saioa hastear da. Esan beharreko guztiak esan dituzute, hola, galdetzeagatik, Ez, egia da. Gauza bat ahaztu zeigu. Gaur gure Amaia Arresende egilu zen urte betetze eguna da. Zenbat urte dirian esango dugu? Nahi duzutena, zuek ez bazeate gaizki sentituko. Eskelotxik ez dauka. 22 urte bete ditu gaur Amaia Arresende egiluzek. Aizu zorionak. Eskerik asko. Gure Ameli. Oi. Naiz gunean, Zurriolatik, denboraldi berriari hasiera emanez eta zinemaldian murgilduta. Urtebetetza ospatzeko modu oberik baldago? Noski, dantzan. Amaia, mikrofonoa zurea da, bota. Iraiak 20 ditu gaur, eta astelena da. Ongi etorri, bigarren kafera! Ongi etorri, bigarren kafera! Ongi etorri!
Zuekin gaur 22 urte betetzen dituen Izarra gure iritsi zen. Gaur Goiurik esan dio, guk alokairuan hartu genuela eta konturatu garenerako itzulera data ere iraungita. Beraz, arekin egingo dugu urtea eta pozik gainera. Astelenero gurean izango da Amaia Resende Egiluz 22 urteak bete eta 22 urterekin egingo du urte guztia. Ui? Berriro. Zentsurarik ez, mesedez. Kaixo. Eta galdetzen diguten, non daude Amaia eta Goiuriren kamarak, ja, uste dut zuek ere kamara konektatu eta iskin batean sartzen bazarete hor txokoan ustez politiago geratuko dela. Hemen, egi guztia kontatu behar dizuegu, Arkakusok dio, zergatik, ja, badauka honek bere azalpena Arkakuso. Izan ere, kamara bakarrean nahi genuen egon, baina, tira, horrela beharko du izan eta gustora. Baina orkesten hasita zuekin, Goiuri Ezeiza Arandia! Arratsaldeon! Urduri? Bueno, sari hau eskaini nahi diet, txikitatik, niregan, sinistu duten guztiei. Eta noski, zuei agurtzen ari zeizuen hau, Inigo Asensio Elurbide bueltatu gara, konturatzerako, joan zaigu uda, batzuk opor gehiago egin dituzte bestek baina tira, ez gara orain jeloskor jarriko. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Badute. Aizu, hemen bada bere gauzaz, esan dugu borobil geratu zaigula gaurko irailaren 20ko data hau hainbat arrazoirengatik, baina pentsa, joan den urtean, bigarren kafearen bigarren denboraldia abiatu genuen, naizen, Zurriola etorbideko estudio hauetatik, eta Lara Izagirre izan genuen hemen Nora filma estrenatu berritan zebilelako. Estrenatu berritan da, oraintxe zinemetan, eta aste honetan gurean izango dugu Lara Izagirre. Baina pentsatu dugu, denboraldia hasteko kantua proposa izan zitekela, zinemalditik, Euskal Zinemaren kantua, hemen oso lagun dugun artista baten kantua, eta giro gozo-gozoan hasteko modukoa naiz eta oraintxe naizen gunearen ondoan euria eta izea ditugun protagonista. Donostiako hiriburutik ari gara, Gipuzkoako hiriburutik, Donostiatik, Kursalparetik zinemaldiaren saio berezi aste guztian zehar, zuekin elkar banatzeko duguna. Hoixe, ongi etorri, Zurekin dantzan egin biluzik ispiluari keinu txiki bat egin. Eta noski, hasi beharko dugu hemen saio hontan oiko moduan maite duten tartearekin. Ai, ama! Eta lehenengo gonbidatuak ere irizen ari zaizkigu estudiora, beraz, maite duta abiatuko du Amaia Resende Egiluzek. Amaia, zuk zer maite duzu? Gutaz aparte hori askotan esan duzula. A ber, gaur egia da oso erresa katelan ere maite duta. Nik iaia behartu intzaituztet, esateak gaur nire urteetetze eguna dela, eta gaur hasi dugu saioa. Zanet, urtebetetze egun polito edo berezio eukin nezakeen nik ez. Beraz, nik maite dut nire urtetan lehenengo programa hau egitea. Haze oparia egin diogun bigarren kafetik Amaia Resende Egiluzi Goiuri. Barkatu eta nik zuei. Ez, barkatu, zurea badakigu iritsiko dela, ze gaur afaltzera gonbidatuko gaitu. Hori egia, baina ostrak jan behar ditugu. Ostrak jan behar ditugu, bai, oso zalea garata. Zurekin dantzan egin. Entzulek ere noski zuen maite dutak bialdi ditzakezue, eta iritsi berri ditugun gonbidatu ere esan behar diegu maite dutak pentsatzeko tarteare badutela. Eta entzule berriak ere izango ditugu, esango dute, zer da maite duten kontu hau. Goiuri Ezeiza Arandiak azalduko dizue. Maite duten tarte honetan, maite ditugun gauzak kontatzen ditugu, eta ez dakit, izan txokolate pusketa bat, edo goizeko 7etan lehiotik sartzen den eguzkiak masaian egiten dizun kilima izan daiteke. Izan daitezke gauza gehiago, ezain poetikoak maite dut, ez dakit, gauza hola simpleagoak ere onartzen ditugu. Bai. Eta oso poetiko eta oso komplexuak eta oso metafisikoak ere bai. Kroketa jatea adibidez. Beti. Hori metafisiko bezala. Ez dakit. Segun pertzepzioa bakoitzarena. Goiuri zina zure maite duta? Nire maite duta da, euria egiten duenean, oinak lehor eukitzea.
Oh, Baina hori maite duzu, akaso etzealako trebegia hori lortzen, ezta? Alegia, nahiko erresa izaten da, goiuri ez izananiak, oinak bustita izatea. Bai, egia da, a ber, nik, ez dakit, maite ditut sandaliak adibidez, eta edo txankletak, eta aztu egiten zait beti eguraldiaren iragarpena begiratza. Eta orduan, etxetik ateatzen naiz, behatzak airian, eta beti guzti egiten zaizkit. Goiuriren maite duta inork elkar banatzen badu kontatzea, eta bestela, zuenak ere botaz hemen diotea, nire maite duta da goiuriren historiok ikustea behingoz. Ora? Historik Instagrameko izango dira. Ez dakit, arkakusok badu maite dutik. Eman nik denbora egin behar dualako, zetzaitu orain bururatu zein denen maite duta. Aizu! In my mind you are an old empty apartment, sitting on your mother's table, next to you is her. Badaki zer maite dudan, bururatu zait. Larun batean ezkontzat izan hona, aspaldiko partez izan ez diren ezkontza horietakoak. Zu ezkondu zinen? Ez, ezkon gairik ere ez dut, baina tira. Ondo bizi niz bakarrik, ez da barazorik. Kontua da, deskubritu nula, askotan konfinamenduan hitz egin dugu, ez? Gizarremanak behar genituela, kontaktu fisikoa behar genuela, jendea ikustea, aurrez aurreko komunikazio eta harreman horiek. Eta batean, izan labik ostiralean ordutegi horiek pixkat aldatu eta luzatu zelako, izan ezkontzara joan ginen guztiok egin genuelako antigeno test bat goiz hartan, ez dakit, azkenean, lasaitasun osoz bizizan genuen ezkontza, eta igande goizen neuken alako resaka emozionala, akaso ezkontzek uzten duten horietakoa, baina ezin gogoratu zenbat jenderekin hizketan aritu zaren, zenbat jenderekin ukitu zaren, zenbat jende besarkatu duzun, zenbat jende eukiduzun ez dakit, egiazkoagoa den bizitza baten giro hortan, eta bai, erresaka emozional horiek maite ditut, eta maite dut jendearekin egote aspaldiko partez, eta izan jende topatzea, ezkontzan izan, geho parrandan izan, baina jende aurrez aurre ikustea hola asko, eta enun orain arte horrelakorik izan. Last thing I decide, half the time I'm lost, afraid the edges borrowed, don't matter much to me, man, not afraid to die. Hemen diote, nik maite dut mundu virtualeko jendea aragizkoak direla ikustea lehen aldiz. Adibidez, hori Twitchlarien artean asko gertatzen da, topo egiten dute, virtualki lagunak izan eta gero. Jon Lizek dio, ezin gogoratu modu poetikoan erabili du. Ene bada. Oso litekeena da. Arratsaleko 4:22 minutu ditugu, bigarren kafea abiatu da. Ala nola, jarri dugu ontzia martxan, 3. denboraldia hemen zinemaldi ondotik, naizen gunetik, gara, ez dakit, hobeto edo kerrago, baina gaur martxartzeko moduan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta gehiago itxaron arazi gabe aurkeztuko dugu gure lehen gonbidatua, hori bai. Maite duten azken deialdi hori jasoko dugu. Guk pirauak maite ditugu dio Intu Jaiko Maigorostiagak. Arkakusok dio, nik maite du River Rockek Orion egintzigun bazkaria eta bertan zein Iruñekoan zein ongi pasatu genuen. Eta Paz gitarra dionik ere maiteko nuke horrelako bazkariren bat. Gabon. Itxasoaren beste aldean Orokorrean, gurea bezalako irratsaioetan guk galderak egin eta elkarrizketatuak erantzunak botatzen dizkigu. Baina gaurkoa berezia izango da ordea. Izan ere, Maru Solares zuzendari donostiarra galderekin dator. Haurtzaroan ere egiten alda zoriontasunaren hazia? Gogoratzen ez ditugun lehen urte horiek aztarna sakonak uzten dizkigute? Aztarna horiek betiko dira edo aldatu egiten dira? Galdera horietatik abiatuta sortu du Maru Solaresek Aztarnak Huellas filma. Gogoratzen ez ditugun bizitzako lehen urtek gugan uzten dituzten aztarnei buruzko dokumentala. Zinemira saian proiektatuko da iraiaren 24an gaueko 10:04 kursalean, eta iraiaren 25an arratsaldeko 4etan Trueban eta 6:00 Printzipe zinemetan. Ure peletan murgilduko gara, goxo-goxo, kulunkan, Maru Solares zuzendariarekin. Ongi etorri.
Eskerrik asko, bueno, lehenengo Solores da bizena. Oi! Bai. Ai, ama! Ez da Solares. Barkatu. Asma ezakigu zein den bere maite duta. Bere abizena ondo esatea, Egia da. maite dut. Bai. Egia da. Askotan gertatzen da, bai. Lasai. Urbildu mikrofona beldurri gabe, hori da. Ba, esan dakoa, ongi etorri, bigarren kafera. Kafea ez dizugu eskaini, baina elkarrizketa bukatzen eskainiko dizugu. Vale. Egidana kontatzen hasita, gaur lehenengo saioa, 3. denboraldia, gure ohiko tokitik kanpo gaude, orain pixkat horrela itsasoari kulunka hori harrapatu nahi duen ontzia bezala, baina bagabiltza, pixkanaka, ez da, hori? Bai. Eta beraz, galderekin hasiko gara. Bizitzako lehen urte horietan garrantziaz hausnartzea gonbidatu nahi gaitezu proiektu honekin, ez da? Bai, hori da. Eta adituek parte hartzen dute, adibidez Ibone Olza psikiatra perinatalak, izen bat esatearren, baina irakurri dugu esan duzula, ez dela dokumental didaktikoa izango, xedea hausnarketa dela. Bai. Hori da, bueno, zuk hasieran esan dezuna, batez ere galderak planteatu nahi ditut eta ikusleak hausnarketa egiteko eta eztabaida sortzeko bizkat ikusleen artean edo gizartean hori pixka sustatzeko. Bai, osea, badaude aditu batzuk, bere iritzia ematen dutenak, baina ez da erantzun bat eta ez dago erantzun bakarra ere ez da, ez? Eta betidanik interesatu zaizkizu bizitzaren lehen urte horiek, edo hemen egonda aldaketa bat ama izan zinenean sortu zen desia hau, edo betidanik eduki duzu? Bueno, betidanik iruditu zait haurtzaroa bai, oso garrantzitsua, pentsatu guztioi markatu gaituela nola baitez, baina gero magistraturakoan bai planteatzen dira gauza gehiago, eta gero, nire kasuan gertatu zen ibili nintzen urte askotan aziezi gunean. Ramon Maduit eta Kristina Aznarrekin, eta hor, hor bai, haurdunaldia eta erditzea eta gero datorrena, horri buruzko, ez dakit, hausnarketa zegoen, eta momentu horretan, gizartean asko etzena planteatzen, ez? Eta informazio asko zegoen, eta liburuak, eta autore hau, eta bestea, eta elkarte bat zegoen, izlari batzuk etorri ziren, eta, gero urtea pasa ziren, baina beti nik pentsatzen nuen, informazio asko dago hemen, eta honekin, zinegi bezala, noizbait gustatuko litzaiake zerbait egitea material guzti horrekin, eta hori nolabait gizartera eraman, baina modu baita zinematografiko edo artistiko batean, zientzilariek edo adituek egiten dute bere papera eta trasladatzen dute bere mezuak bere erara, baina pentsatzen nuen interesgarri izango litzatekela zinemaren bidez eramatea gai hori eta igual jende gehiagori zabaltzea baita, ez? Dokumentalean esaldi bat entzun dugu, eta asko gustatu zaigu, dela garai hartan ze gertatzen zitzaidan ulertu nahi nuke. Horrela nire burua hobeto ulertuko dudalakoan. Orain hobeto ulertzen duzu? Prozesu hori ez da inoiz bukatzen, nik uste. Hori da bizitza. Bata, bere burua ezagutzea, ez? Eta lagundu dizu pelikulak horretan? Bai, nik uste baietz. Bai. Pelikulak prozesuak lan guzti hori egiteak, eta, Ze egonda aurretik ikerketa lana, egondia elkarrizketak? Bai. Hasi ginen, hasi nintzen pixka nire kontu elkarrizketa grabatzen eta oraindik finantziaziorik ez genuenean, ez? Eta, gero, izan da proiektu bat, paraleloki, beste lanekin eta beste gauzekin egin behar zena, gero eten aldi bat egon zan ere, eta, gero ja, benetan martxan hasi zen 2018an crowdfunding bat egin genuen Meta Foru Aldundiko ekimenaren bitartez. Horixe, galdetu behar nizun, finantzazioa aipatu duzu, eta crowdfunding bat sortu zenuten,
bueno, lotzen ditugu guk ere, baina oso argi zeneukan, ura presente dukina izenuela... Bai, oso aproposa iruditzen zen, eta gainera, ezagik, elementu hori beti gustatzen zait, nire beste lanetan ere erabili dut, eta ezagik, oso gustora sentitzen naiz elementu horretan, eta aproposa iruditzen zitzaidan, hori bizitzaren lehenengo momentu horiek, ezagik, nolabait irudikatzeko. Familia, hainbat bikote eta elkarrizketatu dituzue, nola jarri zineten harremanetan beraiekin, nola lortu zuen beraien partaidetza? Bueno, gehienak hasi gunetik datoz. Eta orduan, nik ezagutzen dituen, nik hasi eramaten duten pertsonekin harremana jarraitu genuen, eta orduan, bazegon hor nolabait harreman nahiko estua, eta nahiko errez bideratu zidaten, konfidantza zegoen jendearen gana hurbiltzeko, talde horien gana hurbiltzeko, eta beraiek ere oso prest bere ikuspuntua emateko eta parte hartzeko, asko prest zeuden, hori sentitzen zutelako ere, gai hauek gizarte mailan ez direla asko, ez dela asko hitz egiten, eta behar duela horri buruz hausnartzea, bai. Oso gai pertsonalak lantzen dituzue, azkenean erditzea edo familia osatzea oso pertsonala delako, eta zuretzat ere pertsonala da. Baina orain jendartean aurkeztuko duzu eta hain pertsonala den hori publiko bilakatuko da. Bertigoa ematen du hain zurea den zerbait jenderen aurrean plazaratzeak? Hombre, bai, nolabait, bai. Bai, azkenean, ni ere pertsonai bat naiz, baina, nolabait pertsonai bat naiz pelikularen barruan ere, baina horrez da, ni naizen guztia ez dago horrez, nolabait, baina bai nahi nuen, nire bide bat ikusleari laguntzeko ere, nire ondoan bide hori egiten. Eta kuskusiatzen aritu gara, eta Zarnakeko Facebook ofizialean sartu gara, eta haizu ilusio egin digu, ze honako argitalpena ikusi dugu. Argazki bat zen, eta jartzen zon. Data esango delenago, 2018ko iraiaren 23. Bai, hori zen crowdfundinga egin genunean. Eta jarri zenutena zen, gaur zinemaldian gaude, Donostian. Proiektu berriak ezagutzera etorri gara. Ea egunen batean, Aztarnak Gugeiaz ere zinemaldian ikusteko aukera dugun. Mira. Ez zinean gogoratzen, Testu konkretu hori ez. Badakit egon ginela hemen, bai, proiektua mugitzen eta bai noski gure ametsa zen noizbait zinemaldian egotea, baina ez nintzen gogoratzen horretan. Politia da ikustea ez, noizbait ametxe bezala plazaratutako zerbait egia bihurtu dela, lortu duzuela. Normalean zinemaldira iritsita ere, izaten dira ez, horrelako, lorturiko proiektuak ezagutzera emateko, baina hor bide bat ere bada askotan nahiko ez ezaguna izaten zeguna ez, orain ikusten ari gara, nola abiatu zenuten, hor izango zen ez, hainbat momentutan, zailtasunek ezagit proiektua dantzan jarriote duten momenturen batean ikusiote duzun, honekin ezingo dugu, edo beste modu batera planteatu behar da, horrelako dudarik edo sortuote den bidean, Maru. Bai, Bai, urte asko pasa ditugu eta, egon dira momentuak, baina nik ez duen bertan bera utzi nahi, nik argi neukan, goiz edo berandu, aurrera aterako zela, eta, naiz eta, aurrekontu oso murriztua izan, baina, aterako genula, eta, ezin baldin bada pelikula handi bat egin, txikiagoa, edo aurrekontu gutxiagorekin, baina nolabait atera nahi nuen, eta konfidantza neukan, crowdfundingaren bitartez, lehenengo pausu, hori izan zen, lehenengo pausua finanziazioa lortzeko, eta lehenengo pausu bezala oso nahi izan zen, konfidantza neukan, erantzuna edo jartzuna izango zuela. Eta nik galdera badaukat. Zemuzkoa da, edo nolakoa izan da, grabaketa prozesua hain ume txikiekin. Ez dakit Hitchcock edo norretu zen esaten zuna, etzula sekula umeekin lana egin nahi, eta zuk guztiz kontrakoa. Zuk txikiak hartu dituzu? Ez dago araztori, ke ba? Bere, esan nahi dut,
Egokitu behar da eurenera, ez? Egokitu behar da, denbora euki behar da, eta horregon behar da, ez, baina, batez ere, kasu honetan gurasoekin balin badaude, eta egokitzen bazera, orain alda, orain ezin da, edo, bueno, orain titian jarri behar da, jarri titian, takitxo, ez dago. Eta aipatzen ari ginen, bueno, zinemaldian egotea ametsa zela eta lortu duzuela, baina ez da zure lehenengo aldia. Kamera oskurarekin ere zinemiran parte hartu zenuen. Bai. Orain sail horretara itzuli zara eta nola bizi duzu orain esperientzia? Asko aldatu zarazu edo aldatu da esperientzia? Oraingo honetan berriro zinemiran urduritasuna berdina da edo... Bai, entzako, bueno, kamera oskura etzen hemen estrenatu beraz zinemerera etorri zen, baina ja etzan estrenaldia. Eta kasu honetan bai estrenaldia da, orduan. Hori aldatu da. Bai. Baina, zuzeu ere bai akasuz. Bai. Ni zeu ere bai. Eta zinemira bera ere aldatu da. Bai, orain, bueno, nik uste... Zentzutan hori da bai? Nik uste dut, iruditzen zait orain ikusgarritasun gehiago daukala. Pelikula gehiago daude, pelikula gehiago egiten dira ere bai, ze erraztu egin da ere pelikulak egiteko modua gero eta gehiago, eta bueno, gehiago produzitzen da orain. Bai, eta bueno, oso pozik hemen egoteaz, bai. Hemen entzuren batek esan digu, ezi top. Estreinuare badator eta pentsatzen dut egongo dela jende asko, ez? Ez zuzendaria bakarrik, hau gauzatu dela ikusteko gogoz, jende asko izan da, ez guztionen parte azkenean, ez? Bai, hori da. Bai, azieziko familia edo guraso asko, bai, proiektua jarraitu dute, askok parte hartu dute, beste batzuk gertutik jarraitu dute, eta noski, bueno, baina ez aziezikoak bakarrik, arlo askotako jendea, azkenean, bai, azkenean, horrelako gauza bat egiteko, laguntza eskatu behar da, han eta hemen, eta, bueno, imaginatzen dezue, nola den. Imagina dezakigu, bai. Hori da, bai. Garbi geratu ezpada kaso gogoratu beharko dugu, gogorarazi beharko dugu Goiuri noiz izango den proiekzioa, edo noiz izango diren proiekzioiek. Lehenengoa iraiaren 24 gaueko 10:04 ez da? Eta gero berriro 25 arratsaldeko 4 edo 6:30 bata Trueban eta bestea Printzipe zinemetan. Eta gero zinema aretoetan, zinemalditik kanpo urrian. Bai, urriak 15 aurreikusita dago estrenatzea, hori da, aretoetan. Hori da, zinemaldian ikusten ditugun pelikula, batzuk zinemaldian soilik ikusten ditugu, ez dira iristen zinemaretoetara, baina asko bai, eta gero joan behar da zinemaretoetara horiek ikustea. Bai, dendenak ezkarak abitzen zinemaldian. Eta gainera utzi behar dira gauza batzuk zinemaldi osterako ere, ez? Bai, noski. Guari gara pelikula asko ikusten, Amaia, baina... Dendenetarako ere ez dugu aukera emango bizitzako Juri. Ez, dendenetarako ez da. Bueno, saiatuko gara eta bestela zinemetan horrepatuko dugu. Hoi da. Eta nik azkeneko galdera bat egin nahiko nuke. Nik disfrutatu dut dokumentala ikustean, eta ena izama. Orduan, galdetu nahiko nizuke, ez da ama direnentzat edo aita direnentzat soilik pentsatutako dokumentala? Ez, noski. Nik uste gai unibertsala dela, eta, hasieren esaten dut, ama naiz, baina lehenengo alaba izan nintzen. Orduan, guztiok izan gera aur eta alaba eta seme, eta, bai. Guztiontzako hausnarketa bat izan daiteke, bai. Guztiontzako gonbita beraz, luzatu beharko dugu, ezta? Hori da. Denok aztarnak ikustera eta galderen erantzunak topatzera ez, galdera gehiago
egitera. Hori da. Ba, Maru Solores agurtu ere egin beharko dugu, eskerrak eman da, gaur gurekin Bai. bigarren kafein izatagatik, Juri. Bai, eskerrik asko, zuei. gerturatzagatik. Ondo pasa, zinemaldian? Bai, Hori da. asko, bai. Gozatu eta hori, harrera ona izan dezala, kakapila, eta zinemetara heltzen den momentuan ere, ba, hartuko du aitzakitxoa horren inguruan aritzeko. Noski. Bale, ba, oso ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta aurrera goaz, gure lankidek egindako, elkarrizketa baten zatitxo batekin. Hau ere zinemaldian izango da. Aitziber Garmendia baino gaur ez da zineari buruz ari, hemen aurkezten dizugun honetan. Naiz irratia. Eta nirekin dago Aitziber Garmendia. Egunon Aitziber. Egunon zemuz. Barruak mugitu zizkigun zure txioak, suizidoak duena da eta isiltasuna eta guk ez dugu horretaz hitz egiten, gizartean ez dago halako ohiturarik, baina zuk aurrera pausua eman zenun, ez da? Kostata, 14 urte pasata gero erabaki nun, bazela garaie, gertatutakoa edo nolabai bere gordinean azaleratzeko. Gordinean esaten detenean ez dut esan nahi morbo guztiarekin azaldu behar danik, baizik eta naturaltasun guztiarekin. Eta horren aldeko autua egin nun, egida urtero abuztuak 11 iristen zenean zerbait idazten nula, jendearentzako baino gehiago igual niretzako terapia moduan, baina aurten banaukan beharra pixkat inguruko lore horiek roltatzeko, ez? Eta hala egin dut. Oso baikorra izan zen, jendearen aldetik sekulako babesa jaso nuen, baina egia da espero ez nuen tsunami bat izan zela. Ez nuen espero, hainbeste jendek erantzutea irakurtzea, hainbeste astintzea. Gaizka nire lehenengo bikotea izan zen, nire lehenengo aldi asko konpartitu zituen pertsona bat, 16 urterekin hasi ginen elkarrekin, pentsa 16 urtetik 24 urte bitartean zenbat lehenengo aldi bizitzen dian, ez? Ia pertsona horren ondoan hasi izan duzea. Eta bide hori amaitu zela ikustea nolabait, kriston golpea izan zen, baina batez ere nola amaitu zen ikustea. Jakitean izan nintzela berekin ontzan azken pertsona eta sentitzea nire eskuzegon hori ez nuela egin, errua, batez ere errua, eta errua da izan da, nik uste daun sentimenturik itxusiena dela, ustelena. Niretzako oso garrantzitsua, eta niretzako diodanean barre librea egiten genuen guztien izenean nahi naiz. Hasi ginenetik garbi genuen izango zela humorerako plataforma bat, baina baita ere aldarrikapenerako eta pixkat sinesten genuen hortan oihartzuna jartzeko. Garbi neukan nondik joko nun bakarrizketa hortan, baina ez nekin bukaeraraino iristeko ausardiarik izango nuen. Suizidioaren atala nolabait bakarrizketa hortan bukaerarako utzi nuen, eta eneukan garbi gaitasunik edo ausardiarik izango nuen. Azkenean oso osorik bukatzea lortu nuen, eta niretzako oso garrantzitsua izan da barre libreak eman didan segurtasun hori, humoraren bidetik edo zer gauza esateko segurtasuna. Batzutan asmatu dugu, beste batzutan ez, askotan gertatzen den bezala. Oso beharrezkoa da hori gure aldetik naturaltasunez hitz egitea eta zuen aldetik ere komunikabideen aldetik gaia lantzea, noski ez isilik eukitzea, baina morborik gabe lantzea. Eta nik uste dut azken aldian ikusten ari naizenakin behintzat ikaragarri pozien nago. Iruditzen zait gaia behar dan naturaltasunarekin lantzen ari zeatela komunikabideak eta morborik gabe. Baina bada nolabait gai tabua, ez bakarrik suizidioa, osasun mentala, apuro ematen digu esateak terapiara joaten gehala, ez? Zerbait hain simplea, hain beharrezkoa eta hain normala, nola bihurtzen den derrepente, ez dakit, hainbeste pixu duen gauza batetan. Eta osasun mentala hasten da noski hezkuntzatik, txiki-txikitatik izan beharko genuke, beti sinistu izan dut gai bat osasun mentala eta emozioen kudeak eta erresteko bideratuko den gai bat, ez? Eta ez dago, nik ez nuen euki, ez dakit gaur egun egia da hizketan nahi naiz jakin gabe oso ondo zer dagoen, baina ez dut uste osasun mentalen inguruko gai bat dagoenik. Eskola askotan badakit emozioen kudeak eta lantzen dutela eta eskertzekoa da, baina motz gelditzen egea, orduan hasieratik beste gai bat, beste asignatura bezala sartu beharko litzeke hori. Informazioaren aria. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
batean daukat aurrean, tabernako leiotik ikusten da mundua, denak azkarregi doaz. Dulineko nereak goizero bezala oparitu dit bere irria, eskerrak aingeruak badirela. Aurreratu dizuegu gaur zine pila izango genuela hemen izpide eta euskal produkzio inoski begirada berezia egiten diegula bigarren kafetik. Eta aurrenak ere badu oso euskaldunetik, oso gure kostatik, eta honek ere zalantza batzuk plazaratu dizkigu. Botako diogula izter bere zuzendariari, ez dugulako gauzatxoren bat ulertu. Baina, zerbait aurreratuko dizuegu, bi anaia hondartzan jolasten da ari dira petardoekin. Abandonatua dirudien karabana bat aurkitu dute, eta barnealdea ikuskatzea erabakitzen dute, arriskuak erakartzen ditu. Hori da haien harremanaren oinarria. Elkarri mokokare badabiltza, baina... Trumoiak izena du Iker Maguregi, algortarrak, zuzendu duen film laburra. Ikusentzunezko komunikazioan graduduna zuzendaritzan espezializatu zen, eta bere gradu amaierako lana azken 2018 Zinebin eta Zaragozako zinemaldien aukeratua izan zen, besteak beste Eskaken, Eskola Superior de Cinema y Audiovisuales de Katalunian, burutu berri duen zinema zuzendaritza masterreko lana, da Trumoiak eta guk ongitorri emango diogu. Iker Maguregi, ongitorri bigarren kafera. Kaixo, eskerrik asko konbidatzagatik. Plazerra, Trumoiak aipatu dugu, eta petardoak aipatu ditugu, eta hor, galdu gara zerbaitetan. Zeguk espero genuen, ekaitza eta Trumoia, fin laburrean, baina horrelakorik ez du ikusi, bai petardoek sortzen duten zarata. Ez dakit hori itzjokua dagoen, edo nondik atera zen Trumoiak hitz hori. Gehiago esango dizut. Bizkaialdeko hainbat lagunei galdetu diet, aizue, baduzu zuek guk ezagutzen ez dugun Trumoiak petardoi deitzeko joerarik edo, denek esan diate ez da? Ez, hasiera batean proiektua sortu zenetik izenburua jarri genien horrela, eta beti izaten da zer oso zaila dena izenburu bat lortzea. Orduan, justo Trumoi, badago joera bat petardoak sortzeak orduan jartzea elementu naturalekiko erreferentzia bat, ez? Eta bateria de truenos izena jartzen diote normalean, orduan, naiz eta euskara asko gaiz izan, sortzen duten zaratagatik, petardoek sortzen duten zaratagatik, eta bai ere, umeek duten joera hori beti haien artean zirikatzen egoten eta zarata egiten da horrela, jarri nion izenburu hori, eta polita iruditu zitaidan ere bai. Ikusi, izan Juri. Agian horregatik, ekaitzak harrapatu dula gure estudioaren kanpoan zegoenean, euri zaparra da hasi da, eta be iritsi da, justu. Egiten esan behar balin badugu leku paregabea da hau, kursalaren parean, hemen dauzkagu hainbat zinemaldiko kartel gure parean, igarotzen dira, aktore, zuzendari eta bestelakoak, baina batzutan egia da Zurriola etorbideo nahiko gune ekaitzua dela, izetxua, eta pixkat jotzen duenean hemen enbatak bizi izaten dugu hemen gure estudioaren atarian, eta Ikerri pixkat gatatu zaio hori ez. Bai, eta hemendik alfombra horria ikusten dugu, baina bakarrik gerritik bera. Orduan, nik ez oinekiko fetichismorik, baina agian duenak identifikatu dezake, ara, hanka horiek asier etxeandiarenak dira, edo, ze hanka politak dituen Eneko Sagardoik. Bai, Eneko Sagardoi bada, ze hori ere gertatu zaigu. Hemendik Eneko Sagardoi pasatzea, txapela galdu ez dakiz, eta horrengo gunean gure etortzea Iker, eta guk esatea, ari, aizu, hau eta beste datzo txapelarekin elegante zinen da. Ez, ni hemendik enitzen pasa. Beraz, horrelakoak ere gertatzen zaizkigu. Informazio erdia daukazu edo kare. Baina Iker gerturatu da. Eta Trumoiak buruz hitz egin berri. Trumoiak izan da, aipatu dugun bezala, Eskaken burutu berri duzun zinema zuzendaritza masterreko lana. Nondik sortzen da ideia? Ze hor bian ikusten ditugu, Elkarri Mokoka, ez dakit autobiografikotik baduen, Arangetxe inguruko udara hoietako bizipenetatik, edo nondik sortu den? Azkenean proiektu master bukaerako lan bat egiteko aukera sortu zitzaidan, eta ideiarik ez neukan, ni ez naiz horrela autore bat ideiak kajoian dituena eta ateratzen dituena egunero, eta aukeratzeko daukana. Orduan, esan nuen, ideia bat egin behar badu, ditzaingo du zeuserren inguruan, dakidana, ez? Eta txikitatik bizitako esperientzia ez horrelakoa, baina oso antzekoa, eta uste dut guztiok bizi izan ditugula horrelakoak, anaiekin ez bada lagunekin, txikitan, orduan horra jo nuen.
autokarabana horrek badu ere zure, ez dakit, iraganetik edo etorkizun nahietik badu zerbait berezia. Bueno, azkenean elementu abandonatuak edo badirudien elementu horik beti izaten da tentazio bat, ez? Txikitan gaudenean, ia barruan zer dagoen, eta kuriositatea sortzen zaigu, orduan interesgarria iruditzen eta bueno, gila da, bai, nire herrian beti dagoela, egon dela hor autokarabana bat abandonatuta, eta historian sartu nuen, nik uste inkonsiente moduan, baina baneukala hor ere bai irudi hori. Nolako izan da prozesu hau? Badakit, eskaken aritutako hainbat lagun eta baditugulako ere saiondan eta tarteka engantzatzen ditugu hainbat gauzetarako, oso langileak zaretela, zinema zuzendaritza ikasten duzuenak, eta han eskolan behartzen zaituztela, ez dakit, zinema zuzendariaren mito edo ereduola Alper Xamarro hoietatik, gauzak asko lantzen, lantaldean egiten, lantalde osoan produkzioa, gidoia, zuzendaritza, hainbat alorrondulkar banatzen, nola josi duzu hau dena, eta zenbat dira ikasketa kideak, zenbat dira bestelako zure bizitzako inguruko jendea? Bueno, bai, egia da, azkenean, ni sartu aurretin, nekiela, badela oso lanpetuta ibiltzeko profesio bat, eta egia dela lan egin behar dela, eta jendeak batzutan uste duela dela horrela, egun batetik bestera sortzen den ideia bat, eta egiten dena, ez? Baina atzean lan pilo bat dago, eta, bueno, esan duzu moduan, bai klasekideak izandakoak egon ziren errodajean, eta, bueno, ere bai hemen ezagutzen dituenak Zinema Eskolan, Bilboko Zinema Eskolan ikasitakoak, orduan pixka bat berriak ezagutu dituenak, eta hemen ezagutzen dituenak jada, batu ginen egiteko proiektua. Eta proiektua zinemaldiraino heldu da, hori ere bada, jotzea, Oso pozik gabe. Kiten orzaren idestuetan zehar begiratzen atzean Filmaren egiturari erreparatuta ere, badago ez, akaso minimalismorako edo historia txikiekiko zaletasun bat, ez dira gauza ikaragarri pila gertatzen, baina aldi berean irudikatzen da ez, aipatzen genuen iragan horiek, haurtzaroko udak, denbora nolabait akatu beharra eta bapatean ez ustean agertzen diren elementu horiek ez, eta hortik tirak eginako filma dela esan genezake ez, ez dakit garbi zenuen ez, hau kontatu nahi dut, edo gehiago errealitate, atmosfera hauek bazatu nahi ditut ez? Bai, pixka bat sentimendu bat zetorren film laburren ideia, eta nola erabezaban pasatzen zaizun berehala, bilatzen duzun arriskua beti eta gero gertatzen den zeo gurasoi ezin diezuna kontu, pixka bat hortik jaio zen ideia, eta zenuen ziur jendeari ere bai hau gertatu zaiola, eta jende eta nire ingurukoek ere bai bizi izan dute ez autokara batekin, baina bai abandonatuta dirudien etxe batekin, edo horrelako zeuzerrekin historio bat, non lagun batek ia atzamar bat galtzen duen, edo erori egiten den ibaira, eta gero ez dakit, hori ere bai film laburrean gertatzen da, ez? Nahi txikia busti egiten da, eta ezin diote gurasoi kontatu, asertuko direlako, orduan, komeria horiek nik uste guztiok bizi izan ditugula. Eta guztiok bizi izan dugu, zure anaiak esatea, amatxori izango diote, Ze hori ere gertzen da, eta bueno, seme bakarra direnak edo ez, baina bestela denok identifikatuta sentitu gehala momentu horrekin. Amatxori izango diote. Aukeratu zenuen noski etxetik gertu zuen Hondartzetan grabatzea, ondo ezagututako inguruetan, argazki zuzendaritza hori gero behar bezala diskutitzeko, ze hori ere egiten da, diskutitu. Genekien ze argi dagoen gure etxe ondoan, eta aukera izan zen ere bai benetako lokalizazioetan grabatzeko, eta pandemia garaian ere bai espazio zabalik dauden espazioak grabatzeko oso aprobosak dira, orduan gidoia ja ondo zetorren pandemiarekin bat zetorren, eta naiz eta material guztia Bartzelonatik Bilbora ekarri behar izan genuen, pena merezi izan zuen, bai. Arkakusok dio, niri etzait gertatu, bueno, egia da, alaba bakarra naiz. Entzun trumoiek, eta ikusi.
erakutxori galdetu behar diogun, naiz eta nahi arabarik ez izan, inoiz ez duen esan amatxori txibatuko diot. Edo irakasleari esango diot. Hori da. Zorrelakoak ere ziur egin direla. Hori da. Eta noski horrelako film bat amaituta, estrenatuta, iristen da orain jaialdietan pentsatzeko momentua, ze badirudi bestela film labur batek eskuartean egiten duela ez badago jaialdietan, egia da, noski zinemaldia badela, abia puntu potoloa, baina hori izango da, zuzendari guztien buruan izaten da, eta orain zer eta noruntz eta zein bide eta horretan erariko zarete Iker. Pixka bat film laburra bukatzen duzunean, nahi duzu alik eta jende gehienak ikustea, baina ere bai ja ez da zure proiektua, ez? Osa, behin sortzen duzunean, kanpora doa, egin duzuna eginda dago, ondo, hobeto edo txarto dago, baina ezin duzu ez egin konpontzeko edo gauzak aldatzeko, orduan proiektu berrietara begira ja bukatu genuenetik, eta errodajea bukatu zenetik, ja gogoak gauzak hobetzeko, eta hau agian denbora gehiagorekin horrela egingo nuke, orduan proiektua bukatuta dago, eta gelditu da pozik gaude emaitzarekin, baina hurrengoak ziur hobeak eta harrotasun gehiagorekin begiratuko ditugula. Zer da Trumoiaketik bere zuzendariari gehien gustatu zaiona oraintxe? Egia esan izan zen placer bat eta gozada bat lan egitea bi aktorekin anaiak direna, orduan, nik nahi nuen bai harreman hori pantailaratu, eta naiz eta, aktoreek ez zuten inoiz antzerkirik egin, ez film laburrik grabatu, orduan lehenengo gunean gidoi erakutsi nien, eta ez zuten inoiz gidoirik irakurri, orduan nahiko txokanda izan zen, ez? Baina egia da, pantailaratu dugula, behintzat hori, harreman hori anaien artekoa, lortu dugula pantailara amatea, eta horrekin oso pozik nago. Koloristarekin ere pozik geratu zara? Oso pozik. Gainera eskaken proiektu guztiak egite ditu eta krak bat, oso pozik bai. Atentzia eman dit, koloreak eta lonaje lan hori nola gauzatu den. Orokorren argazkiak ez, baina bereziki koloreak eta testurak nola dauden landuta. Ikusten ari dira berriz ere gure entzuleak, orain audiorik gabe, Trumoiak. Baina, tira, gogorazi beharko digu, ze aukera dauzkaten Trumoiak ikusteko. Ze zinemalian ikusteko aukera izango da? Egon da pase pribatu batean prentxarako eta programaziorako, eta ere bai ekipo teknikoentzako. Eta hemendik aurrera, oraindik ez da publikoa, eta ezin dute esan, orduan ez dakigu nora joango den, nik ere ez dakit. Agian norbete jakingo du. Baina joango da, hori badakigu. Joango da, eta sareetan jakin izango aldute, non ikusi, espero hurbil ikusteko aukera izatea, ere bai urrun, baina espero etxeetik hurbil ikusteko aukera izatea bai. Eta norbaitek gogogo asko balin badauka, zinema zuzendariekin bada zerbait inoiz utzi egiten ez duena, pribatutik idatzi, eta horrelako lotura edo link pribaturen bat lortzeare. Elkartruke bat egiten. Egiten dira horrelako gauzak. Inoa, Maia, galdetuko diogu bere beste alderdi artistikori buruz? Kotillatzea, kuskuxera. Ez diogu galdetuko? Dantzaren gudaria da mutila bezta. Ez que nik hortik irakurri dut, ez dakit, musikan ere jaioa zarela. Saiatzen naiz bi bideak pixka bat banatzen, baina egia da ez niezkoa dela, ez? Osea, zuzendari izateko musikak ere bai asko balio izan dit, eta nire bizitzaren parte da musika ere bai, eta gu dantza taldearen bateria jolea eta koruak ere bai egite ditut, oraintxe bertan konposatzen gabiltza hurrengo albuma izango dena. Orduan, pertsona berdina naiz, naiz eta bi fazeta izan, pertsona berdina naiz. Nik esango nuke, ez dakit ondo nun, baina mikrofona jarri dizkio dala bere bateriari. Ara? Izan liteke. Gehiago ez du kontatuko. Baina esango nuke baietz. Iker Maguregi zinemaldiaz gozatzen utziko dugu. Bai. Jendeari gogoraziko diogu, hortxe Trumoiak pasori izan dela, aukera izango dutela etorkizunean han eta hemen ikusteko, izaten dira euskal film laburren erakusketak eta ikusteko aukerak, beraz, jarraitu gertutik eta gozatzeko aukera baduzue, gozatu. Iker, eskerrik asko, zuei, eta esan dakoa, gozatu zinemaldiaz eta estreinaldi hontaz eta datozen proiektuetaz. Mi esker. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia.
Ene eta hainbat sindikatuek deituta, dozenaka lagun irten ziren kalera Hernani eta Usurbil lotzen zituen esne martxan. Egoera larria dela eta gutxieneko duintasuna eskatu zentzun genien bildutakoei. Komeni da ekintza sinple horren atzean zer nolako errealitate bizi den ezagutzea eta gogoratzea. Ene sindikatuko kide den Garikoitzena Zabala agurtuko dugu. Azken urtean bereziki latza izaten nahi da, bai denei bezala, hidrokarburok eta horre laneak eragiten duen gasoiek, argindarrak eta hauek egituten igoera guztik, baina gutxera gara urtebetera guatzea praktikamente, zerealak mundu bainan ikeragarrizko espekulazio ariketa bat bizitzen nahi de faktore ezberdinek tarteko, eta kosteak disparatzen haidienak, eta urtebete hontan, esaten izutena, zelenko deizkenetik hasi zien iotzen, azkenen beste gauza batzutan ez bezala, eozineko iztuen kostu iotzen baldin badia, eta altzairugun gertatzen den bezala, azken prezioan inputatzen da, eta konbenatuta, behartuta daude ordaintza ez, eta baserritarron kasuan ematen da, iotzen di eta igoero itenak, baserritarran gai botatzen diela. Eta horren, saiak ere ezberdinekin ditu, batipa distribuzio kate handia hau, geuz da pixo handi guartzen nahi die, gure herrine saltzen den elikagai volumenen, eta saltu nahi genduna zen alde batetik, beraiei, erantzukizun zuzena daukatela, eta urratxa eman bat justela, eta inberdinen, oi hartzun pixka bat egin ere bai, gizarte mailan. Kasu honetan, salatu nahi genuen distribuzio denek, parte hartzen dutela dinamika destruktiboa ditzen duen baten, marka txuriko esne esaten zaion hortan. Haidie, kate haundinak, merkadukuta haundinak dauzkenan estadu mailan behintzat, izan merkaduna da, volumen haundinak manejatzen dituna Espainiar estatun, eta arek markatzen dola prezioa, 59 zentimoko linealeko prezio bat, eta orduan, haren markatzen do, eta besteak haren markatzen dola aitzakian, baita ere joku berdina sartzen dira, 58, 56, 55, marka txurikoa ditzen zen esne horrekin. Eta estadu guztin, baina difentzekin gehien asaltzen den esnea, marka txurikoa da. Ilegala beharko luken jolas horiek, zoritxarru nahiko ohikoak diez, eta orduan bizka salatu nahi genduna zen, utzi dezatela joku urtan kolaboratzei, linealetan prezio duin batzuk euki ditzala esneak, konsumoa esaten dute 70 litrotan daula pertsonako, urteko, 7 eurotaz egizketan urteko. 70 zentimoan esnea ordaindu, edo kasortan 70an, edo 59, esaten da, 10 zentimon igoera. 7 euro, pentsau gaur 7 euro, guten zaizkizula, lehen esan den bezala, gasoien depositu edo kotxeana betetzen duzun aldiko, hori baino diferentzia hondigo, aldiko ordaintzen praktikamente. Eta egia, zintzilin o kolokan jartzen, Euskal Herri baserritarrak esnea ekoizten jarraitzen. Kooperatiba industrietako ardura daun izan nion, ez dago efiziente galako ez da gizarriken duzuek, baina eta ez guztetzen dugu, kobratu gabe lanikin. Lanain kobratu gabe, eta jendei da guantatzen, bi soldata gatera bat zion, senarre mazte batzune kasun, segurona soldata bakarrakin, eta pusketak eruditzen gien ze baldin badauzke instalakuntzak eta aguantazuz eta ez konpontzen, eta esaten den bezala, erderaz, aguantale txaparron, aldan bezala, eta horrek ordea dauke, iraungitza data dauke. Jendeak esago, onera dino iritsi nahi, hola ezin da lanen jarraitxo. Eta gero hitzetzen zaio errele botaz gaztetaz, ezin daike, gurasok izango jaurrenekoak gazte esango diena. Alde mendik numaike, albaldin behazo fabrika hondi bat edo funtzionario. Informazioaren aria. Keep calm and Bigarren Kafea. Adiskide bat Norbaite pentsa lezake ez garela oso ez da egit originalak izan, baina Maixabel filma ikusi dugunok, badakigu, Salvadorren eriotzean kantuak zenolako gorakada emozionala suposatzen duen filmaren azken txampa horretan, eta dagoeneko malkotan zen zinema areto batean zenolako malkoen gorakada ekarri zuen. Lazetako kantari bakardadez. Ze esan daiteke, Maixabel filma gogorra dela, filma gordina, filma unkigarria, herri honen iraganaren
kontakizunetako bat eta kontakizun horietan askori barrenak ere ikaragarri mugitzen dizkionek. Eta ez da, bere ekoizleak eta gurekin izango dugun urrengo gonbidatuak egin duen pelikula bakarra ez da gutxiagorik ere, eta haren pelikuletako hainbat eta hainbat protagonista izan dugu noski gure bigarren kafea saio honetan azken urte hauetan. Baina gaur, ari dagokio, Aquelarre, Handia, 8 apellidos vascos, Regression, Me Too, Jarki guztiak, Lo que arde, La herida, eta beste hainbat lanetan aritutakoa, eta gerora galdetuko diogu, etorkizunera begira ere dagoeneko postprodukzioan badituztelako, aritutakoa baita Koldo Zuazua. Eta berari ongitorri eman bar diogu gaur, bigarren kafera. Koldo, ongitorri. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, aipatzen ari ginen, Maixabeli buruzko zertzelada batzuk ze asko dira, aipa daitezkenak. Eta noski, zer nolako harrera izan duen galdetzea ere bada tentazioa. Ze Maixabelek erpin asko ditu, eta erreakzioak ere 11 izan ditu. Beraz, galderare zabala egingo dizugu. Ze jaso du lantaldeak, alako ikusmina sortu duen Maixabel filmaren estreinuaren ostean, zer da jaso duzuena? Ez dakit poza eta zoriona, batez ere. Guretzako izan da astebukaera oso berezia. Nik uste dut nire bizitzako astebukaerarik berezienetako bat, benetan. Emozionatu naiz, orain emozionatzen ari naiz berriro, abeste entzuten. Eta, izan dira bizike... Pelikula hau izan da lan bat, pelikula egitean profesioa da, baina pelikula burutzea eta pelikula egitea hasieratik izan da giza esperientzia bat, eta nik uste dut, esan dugu, protagonistak esan dute, nik uste dut prentsa horrean, eta baina asko ikasi dugu. Gauza asko ikasi ditugu eta gure begiak eta gure anima eta gure bihotza zabaldu eginda pixka bat pelikula hau egiten. Ekoizleak izan ohi ditu 1000 erronka eta filma bakoitzak ere proposatzen ditu, pentsatzen dut Koldo, hainbat zailtasun ezberdin. Zein izan da Maixabel filmaren produkzioak plazaratu duen erronkarik handiena, lanik handiena? Bere garapena. Hasieran esan behar, nire iniziatiba edo nik proposatu nuen bere zuzendariari, baina dena hasi zen 2011an irakurtzen egunkari batean, Clares de la Ocako topaketak kronika batzutan agertzen ziren El País egunkarian, eta horiek irakurtzerakoan nire, konturatu nintzen hori historia oso potente bat zehola, nola alderdi politikorik kanpo, biktimarioak eta biktimak elkarrekin elkartzeko gai ziren, eta oraindikan ez zen bukatu. Eta niretzako hori izan zen euskal gizartearen bizi rekonziliazioaren muina edo hasiera, simbolo bat iruditu zizaidan. Eta gainera gertatu zen era oso intimo batetan eta publizitate oso gutxikin, eta horratzian zeuden pertsona asko lan egiten, soziologoak, abokatuak, eta horientzako omenaldi antzeko bat egiteko ideia bat eki genuen. Kostatu ditzaigun pilo bat aurrera teatzea, finantzeketa lortzea, pelikula desberdinak euki genitun buruan, hasieran dokumental bat, gero fikzio bat, baina fikzioa zen ez zegoen oinarrituta pertsona erreal batean, baizik eta zen gauza fikzionatu bat, baina ez genuen hartzen aria edo klabea, ez? Eta azken finean, gogoratzen nahi zuztu izan zela 2016an, finkatu ginen Maixabelen pertsonaian, bera zutabe bezala jartzen historioan. Eta Maixabelekin jarri ginenean lanean, bere gana joan ginen, baimen askatzeko, galdetzeko bere bizitzari buruz pelikula bat egiteko posibilitatea izango litzateke. Esan, aste bat barru edo esan zigun baietz. Eta hor denak aldatu zen. Gauzak funtzionatzen hasi ziren, dirua eta talentua barrun sartzen joan zen eta orain arte. Osea, gero produkzioa ez da izan hain zaila. Osea, gauzak oso ondo mugitu dira eta organizatu dira,
Maixabelekin kontatu genuen momentutik. Akaso ekoizlearen lana ere hor badago, ez? Eta ekoizlearen esperientzia jakitean nola bideratu eta nola enfokatu proiektu bat, ez? Bai, baina, azken finean, zinema da lan talde bat, ez da lan kolektibo bat, baina benetazkoa gainea. Naiz eta protagonistak izan, zuzendari bat egon, ekoizleak eta baina nik uste dut kolektiboko lana, lan kolektiboa beharrezkoa dela zineman. Nire meritu bakarra ez da. Ez. Aipatu duzu hori egontzela dokumental baten proiektu horren inguruan ere bagenekien, gerora forma nola bilatu eta bar, baina zinematografikoki ere bada berezia, ez? Errealitate eta fikzioa nola uztartzen diren, hainbat pertsonaia imaginatzerako orduan, badu alako, zut esango dualitate bat, baina fikzio hutsetik zertxo baita aldentzen den pelikulare bada, ez da? Bai, noski. Importantera da gertakera erreal batzutan, benetazko gertakera baten oinarritua dagoela, eta gainera benetazko pertsonaiak bizi dira, gure tartean daude, eta beraiekin kontatu dugu gidoia idazteko, gidoilariak beraiekin elkarrizketatu egin dira, orduak, eta beren testimonioak, bere sentimenduak, bere oroipenak, ordena kontatu dizkiete gure gidoilariari eta gidoilariak Isak eta Itziarrek hori bere lana izan da, hori antolatu, oroitzapetenetan murgildu eta estrukturatu gidoi dramatiko bat burutzeko, ez? Eta nik uste hor dagoela gakoa, kontatu diguten gauzak direla sentimendu eta bizipen errealak. Eta nik uste hori pelikulan dagoela. Irakurri izan dugu azken egunetan, gauza asko esan dira, pelikulari buruz, akaso Juan Mari Jauregiren heriotza eta Maixabel Lasaren jarduna ezagutzen duen gizarte batentzat edo eginiko lana dela, alegia ezagutu behar direla pertsonaiak, ez dela une oro kontatzen nor den nor, baina akaso hori ere bada intentzioa, ez da? Unibertsaltasun puntu bat ematea eta ez izatea beharrezkoa jakitea norden Maixabel Lasarekin elkartean eseritzen den politikaria edo norden bere eskutik duan beste emakumea. Hori gabe ere pelikulak zentzua baduela, ez? Hori zen gure helburua, gertakizunaren menpe gaude pixka bat, eta nik uste baita ere pelikula bi erdi ditula, lehen erdia pixka narratiboagoa dela, kronika kronologikoki kontatua dago, kontatzen ditugu lehen 2000-tik 2011ko 11 urte horiek 40 minututan behar bada, elipsis askokin, salto askokin, baina hor dago pixkat pelikula razionalagoa dena, baina gero ja sartzen zea pertsonaien bizipenetan eta sentipendutan, eta hor ja nik uste pelikula ja dela askoz unibertsalagoa, ez? Kontatzen dituzun gauzak, bera ez sentimentuak dira, eta nik uste dela hemen edo txinan berdinak. Guk aipatu behar dugu, ze txalotuak izan dira, eta guk ere bat egingo dugu. Laudorio horiekin Blanca Portillo eta Luis Tosarren lanak, baina gehitu behar dugu Urko Olazabal berarena ere, asko gustatu zaigo. Aktorek akaso baldintzatu duten neurri batean historia kontatzeko modua? Baldintzatu ze zentzutan? Adibidez, euskararen presentzia. Bueno, bai. Denoi zalantza sortzen zitzaigun pelikula ikusterokan. Maixabel Lasa eta Maria Jauregiren arteko harremana benetan gazteleraz den, familiari askotan euskaraz entzun diogu, filmen erderaz da, imagina dezakegu, noski, Blanca Portillorentzat ere horrek lan suposatzen duela. Horrek izan du eragina azkenean, pixka bat, aktoren hautatze horrek izan du eragina? Bueno, pixkat, zuk esan lehengo galdearekin lotuta baita ere, historioa nik uste dut nahiko unibertsala dela, kontatzen dugun muina, eta azken finean guk ere, aktoreak nahi genitun oberenak izatea, pixkat historioa alden urruti joateko, ez? Orduan, kastinak egin genitun, eta Blanca Portillo kastin barrun sartu zen, hori izan zuen prentxaurrekoan. Eta zauna, bere oso ezaguna da, eta horrelako aktoresak ez dute kastina egiten. Entzun genion, esan zuela,
kastina egin zula, eta alare esan zula, bueno, hartze ez banauzue ere, nik mesedez ikusi nahi dut, eta Maixabel ezagutu nahi dut. Bueno, eta egin genituen probak baitere Euskal Herriko aktoresei eta baino oberen egin zuna zen Blanca Portillo. Orduan, bagenien, oso garbi geneukan Euskal aktoreak egon behar ziela historian, bestela ezinezko historia bat izan behar zen. Orduan, sorte ikaragarria eduki genuen Maria eta Urko aurkitzen zen, ikusten biak diela increíbles. Oso onak, eta nik uste Maria egiten duen lehen gauza dela, eta Urko beste pelikula txiki batzuk egin ditu Bizkaia, baina hau da bere lehen... Eta Luis Tosar eta Blanca Portilloren parean kokatu, eta ez dira jokoz kanpo geratzen. Ez da, batzutan... Entzungo ditugu filmaren zatitxu batzuk, segundo. Esto no se trata de un proceso colectivo, se trata de algo personal. Y yo me he encargado de diseñar unos encuentros para las personas que los quieran solicitar, nada más. ¿Vas a participar en encuentros con etarras? ¿Por qué te metes en esto? Que no me meto en nada, que me salgo. Recordamos hoy a todas las víctimas del terrorismo, sin excepción. Parece buena mujer. ¿Quieres recordarme lo imbécil que era? No puedes actuar tú solo como te dé la gana. Yo maté a 4 personas por esa puta organización en la que tú estuviste un mes, así que a mí no me hables de traición. Fuera del colectivo hace frío, Ivonne. Todo va a estar bien, tranquila. Que es una pantomima más. Sali asko daude, pelikula honetan oso gogorrak direnak, eta oihartzun handiarekin geratzen direnak, ikuslearen memorian eta digestioan edo. Eta kontzientzian, hori da helburua, azken finean bakoitza behiratuko du pelikula bere ikuspuntutik eta reflexioa edo reakzioa barrun oso pertsonala izango da. Hemen Euskal Herrin bizi izan gehan pertsona guztiak, ala nolako oroipenak edo bibentziak ditugu, eta bakoitzari, ezakit, erreakzio desberdin ematen dio. Eta estatu mailan beste erreakzio batzu, baina gure helburua zen hau kontatzea eta balio badu zerbaiteko eta zerbait aurreatzeko eta aldatzeko, pozik geratuko ginateke. Eta kaso argitu behar da, zein pentsa lezake, honek ez du Euskal Gatazka guztia kontatzen, ez da Euskal Gatazka guztia kontatzeko pelikula bat, ez da? Eta ez da gure helburua ez da ere, nahiko komplikatua da Euskal Gatazka. Eta azken finean da, 3 pertsonaien historio, bere bizitzen parte txiki bat, parte handia, baina txikia denboraz hitz egiten, 10 urte. Eta beraien pertsonan finkatu gea, eta ez da ere beraiek ez dira errepresentatiboak, Maixabel ez da biktimen representazioaren osotasunaren ordezkaria, eta Ibon eta Luis ez da ere, baina guk uste genuen bere esperientzia eta bere gertakizuna kontatzeko gauza nahiko miresgarria eta bakarratzela. Herrizarrura bizirauteko zitekenik bortitzen zen mapa munditan kolore gabe baztertuta gelditzen zen goizero sortu gauero lertu goizero berritzen zen Herrizarru... Akaso, Koldo, aukerare emango du ez, estrenatu berri den film honek, ez ezagun xamarra den errealitate bat ezagutzera emateko, ze konversazio horietaz, Luis eta Ibonek eta Maixabelek izandako elkarrizketa horietaz, ez da gehiagik jakin gure herrian naiz eta baden denbora bat publiko dela, egin dira horrelako ikusentzunezko lanak honen inguruan, baina oraindik ere pentsatzen dut, eta batez ere estatu mailan, ez usteko asko sortuko duen errealitate badela, ez? Batez ere estatu mailan, gokotatzu dugu hau Madrilen, nik goratzen naiz gidoiarekin eta jendea ezun sinesten egia izango zenik. Eta jende nahiko preparatua eta nik uste dut kasetaritzan eta ibilbide eta juzkoak egindakoak, ez? Eta hori guretzako izan da sorpresa handi bat. Euskal Herri mailan nik uste nahiko ezaguna zela, asuntoa. Nik uste Maixabelen pertsona
nahiko ezaguna zen, behar bada ez topaketak izain beste, baino horiek topaketa hauek Nanclareseko topaketak edo bian Nanclares delakoa gertatu zen bakarrik 2011an, bakizu gero gobernua aldatu zela eta gelditu egin zien, baina gero topaketa nabarmean gertatu dira ambito pribatuan edo eta nik uste dut horiek dokumental batzu daude, reportaiak, kazetaritzan mailan nik uste dut nahiko hitz egin dela Euskal Herri mailan, baina estatu mailan ez zen ezer ezagutzen hau. Eta nik uste dut niretzako superimportantea dela aipatzea eta jakinaraztea horrelako jarrerak posible diela Euskal Herrian. 2011 aipatu duzu, orduan gertatu zelako hau, eta orduan jakin zenuelako zuk, egunkarian irakurri zenuelako. 10 urte pasa dira, 10 urte luze, eta aldiz pelikula urte hasieran hasi zinaten grabatzen, eta dagoeneko estreinatu duzue. Azkeneko urte hau nola bizi izan duzuzuk? 10 urteren ondoren, bapatean presa horiek beldurra ematen dute, edo sekulako ilusioarekin? Ilusioa bat ez ere, baina ez dakit, nik ez dakit lehen beste elkarrik zabaten esan dut, behar bada pelikula bat egitea jendea uste du dela filmatzea eta kamera pizten duzunean hor akzion, eta hor pelikula hasten da, baina pelikula hasten da askoz lehenago zen, zailena da esan deten bezala garapena, hor finantziak eta gidoia lantzea, kastina lortzea, elementu guztiak batea jartzea, eta hor, esaten duzuna motor, nik uste dut pelikularen 20% ia egina dago. Eta, bueno, esperientzia bat daukagu filmatzen, orduan produkzio lana nahiko mekanikoa da bat, gauzak ondo prestatuta balima daude, filmaketan nahiko mekanikoa da, eta postprodukzioa askoz gehiago, ez? Baina hor badago elementu bat dela nahiko aleatorioa dela emaitza. Zen naiz eta gidoi bait izan, eta oso garbia ikusi, zen gidoia ondo bali badago estrukturatua eta idatzita, emaitza ikusi dezakezu, baino gero filmaketan hor dago magia bat, gertatzen dela, aktoreen eta zuzendarien bitarteko kimika horretan, eta batzutan ongi ateratzen da, beste batzutan ez. Eta guztu du, kasu honetan, nahiko ondotea dela. Gidoia aipatu duzu, eta esan dugu txalotzekoak Blanka eta Luis eta Koldoren paperak, baina Isa Kanporena ere txalotu beharrekoa. Oso importantea izan da, bai. Gaina bera, esan dudan bezala lehen, ez? Bera elkarrizketatu egin da benetazko protagonista guztiekin, ez baizik hemen azaltzen dien, pelikulan azaltzen dien pertsonaia, beste asko. Eta berak filtratu du hor, elkarrizketa luzeak izan ditu, ez dakitzen bat egunetan, egonda hemen Euskal Herrin bizitzen, eta nik uste dut egin duen filtroa, egin duen adaptazioa ikaragarrizkoa dela. Zeren hor daude sentimentuak, elkarrizketak, pelikulan azaltzen dien elkarrizketak, nik uste dut lektura beri desberdina ditu, lortu du sakontasun bat eta sentimentu bat ez dela erresa. Horre, badugu ez, lehen aipatu dugun dualidade hortan, ez, fikziotik realitatera dantzan dabilen hortan, aktoreak eta pertsonaia egiazkoak ere uztartzen dira filman. Akaso hor, euskaldun izateak eta hainbat jende ezagutzeak laguntzen du, baina hainbat momentutan ikus daitezke Euskadiko Alderdi Sozialistako Juan Mari Jauregiren kide izan zirenak pelikulan bertan, fikziozko pertsonaiak eta eurak nahastuta, oker ez pagara, Maixabel Lasa berare ikus daiteke, Blanka Portillorekin horrelako plano, kontraplano batean, joku hortan ere murgiltzen da pelikula, eta hor bai, Euskal Herriko mugetatik barrura, akaso pelikula beste modu batera ikusten dela, ez? Segurazki bai. Altzo izan genuen estrenaldia Legorretan, eta izan zen igargarrizko momentu bat, eta nik uste dut hemen euki genuen, kursalean euki genuna, baino unkigarriagoa izan zela. Eta hor ziren, familia, bizilagunak, kuadrillak, ezakit, gaina areto txiki bat zen, eta orduan guk eszenatokian ikusten genitun, ez? Hor, ikusleak, beren aurpegiak, bere begiradak, bere reakzioak, eta izan zen oso unkigarria.
Ez dakit hor, ikuste duzu zinema dela, ez dakit, gauza sakon bat, ez? Horrelako pelikuletan jasotzen duzun energiak eta ez dakit, reakzioak oso bereziak dira. Eta horretarako, batuzan zentzua daunka zinema egitea, horrelako pelikulentzako, eta horrelako esperientzientzako. Eskuartean proiektuak ere badituzula aipatu dugu, azken urteak, eman dute lan asko aurrera ateratzeko, 2020ak, 2021ak, Voces, Aquelarre, Jargi guztiak, Maixabel, La Vida Padre ere eskuartean baduzu, sukaldean bada, azken ikutuak ematen edo, ez da? Postproduzioan dago, bai. Nik esan behar dizuet baita ere nire lana, nik zen bestela izango nitzateke ezakit Superman, beste pelikula. Nire produkzioera da koprodukzioa egiten. Orduan ez nago proiektu guzitan era berdinean sartuta. Eta ez da hasieratik bukaeraraino ere euneko eunean, ez da? Hori da. Batzutan nago garapenean, beste batzutan filmaketan, beste batzutan postproduzioan, finantziaketan, ez da berdina pelikula goitzan. Maixabel adibidez da pelikula oso pertsonal bat, eta hau bat nire indete unetik egun. Baina, adibidez, La Vida Padre da mod produkzionesekin lan egiten dut sarritan, asko, da mazkit beraiekin 11 urte lan egiten, adibidez, La Fortunan baitare lan egin dut beraiekin. Eta Bilbo filmatu genuen, komedia nahiko divertigarria da, pixkat tragikomedia, ditu puntu pixkat horrela, ez zain barregarri, eta espero dugu urrengo udaberrian ateatzea. Eta oso posio da, nik uste dut emaitza oso ona dela bai. Bueno, zai geratuko gara. Galatuko dizugu pixket iraganagatik, baina Itziar Bollainetaz ere aipatu duzu, ez? Harengana jo eta garbi ikusi zenuen autu hori edo erabaki hori edo proposamen hori nondik nora? Esate baterako hasieran beste zuzendarekin hitz egin genuen, baina Maixabelen pertsonaian fikatu ginenean, hor oso garbi ikusi genuen neska bat izan behar zela, emakume bat izan behar zela zuzendaria, eta bere gana joan ginen zuzen bai. Aipatu duz. Bera ezagutzen zuen ja Maixabelen historioa, eta nahiko errez izan zen bera barru sartzea. Oso, nik uste dut, aste baten esan zigun baietz. Iraganera begira jarriko gara pixka Juri? Jarri beharko dugu. Izan ere, asko aldatu dira gauzak, baina duela 19 urte La Pelota Baskan parte hartu zenun. Ura noski, Maixabel bezala, gai zaila edo polemikoa behintzat. Ura ere, ez dakit, zertan nabaritu duzuzuk gizarte aldatu dela pelikula ura egiterakoan eta hau egiterakoan? Gauza asko aldatu dira ni uste dut. 2003an estrenatu genuen hemen, Kruzalean, eta pelikula zetorren polemika handi batekin eta inorrek ezun ikusi. Pelikula inorrek ikusi gabe, jendea gaizki hitz egiten izen pelikulaz. Netzako, diferentzia handi batzuk daude, bata da gatazka aldatu da, eta desagertu da, eta hori da elementu oso importante bat da. Gero nik uste dut Euskal Herria ez dagoela foko mediatikoaren barruan orain, eta Euskal Herrian daukagu orain leku bat, espazio bat, gauzak hitz egiteko, garatzeko, eta askatasun handiagoa daukagu orain hitz egiteko, denek. Eta nik uste hori desberdintasun nabarmena dela. Bai Euskal Herri barrun eta bai estatu mailari begira. Orduan niretzako hori izan da diferentzia handiena. Eta gero guk baita ere gauza desberdin bat egin dugu. Pelota Baskakin gaztea nintzen eta pixkat ingenuagoa. Eta ez genuen pelikula erakutsi. Eta orain pelikula erakutsi dugu 2 hilabete lehenago jende nabarmenei eta ugariei oso selekzionatua, baina pelikula joan geha erakusten pixkat erreakzioak jasotzeko eta konturatu ginen
erreakzio nahiko positiboa ziela alderdi guztietan, eta hori asko lagundu dugu. Eta orain, nazioartera salto egingo duzu? Bai, gaur argitaratu da uste dut publiko egin dela Chicagoko Festival Internazionalean selekzionatuak izan gehala, da festival oso nabarmen bat, estatu batuetan. Baita ere San Pauloko festivalean, Zuritzeko festivalean, pelikula saldu egin da baita ere Grezia, Alemania, Brasil, Frantzia uste dut dagoela baita ere, eta oso pozik. Eta bueno, niretzako behar bada importanteena da, estatu mailan banaketa egingo dula Buenavista Internacional. Buenavista da Disney Company, Disneyaren banaketa konpainia estatuan. Eta, bueno, bultzada eta laguntza inkaragarria eman digu hasieratik, sartu ziren ja gidoiakin, eta guretzako izan zen sorpresa ikaragarri bat, baina, bueno, izan dira lantaldeko beste kide batzuk, eta beraekin oso ondo lan egin dugu, hemen festivalean gaina ikaragarri, eta emango diote bultzada handi bat estrenaldiarako urrengo ostiralean. Kopia ezin dute kopurua esan oraindik, baina kopuru... Batzu badaude. Handi bat. DGP festa dago estatu mailan. Entzungo duzu Ema Isabel astean zehar asko. Gustora entzungo dugu eta gustora egingo dugu horren kontakizuna ere bigarren kafean. Ez dakit, Jurita Maiak azken galderarik baute duten, bestela... Ez, nik entzulei gomendioa. Zinemaldian ikusi ez duten entzat, iraiaren 24an estrenatzen dela zinemaretoetan, eta joan eta klinesak boltsikoan ematen badituzue asko zobeto. Gaina Euskal Herri mailan ikusi dut herri askotan estrenatuko dela. Estrenaldi nahiko berezia izango dela, pizkat indarra egiten Euskal Herri osoan. Koldo Zuazuari Maixabel filmaren ekoizleari eskertzen diogu, bigarren kafera etorri izana, zorterik onena, pelikularen distribuzio lan horietan, egia da. Ekoizleak jairi izan dela puntua, esan dugu, hemen nik egin beharreko lana egin dut, egin dezatela orain egin beharrekoek, baina ala eta guztiz ere zorterik onena, lan hori ondo atera dadila, jarrai ezazuela kritika onak jasotzen, jarrai ezazuela kritika etxarrak ere jaso behar badira, behintzate gizartean, horrelako pelikula batek sordezaken ezten hori izaten, eta berriz ere eskerrik asko, izango dugu aukera etorkizunean, berriro Koldo Zuazu harrapatzen. Seguro, mila esker zuei. Eta sorteon La Fortunaren estrenaldiarekin, baita? Egun batzuk falta dira, eta horre aritu zara, beraz? Sorteon. Hemen Pasaian gainea, itxasontziekin jolasten. Eskerrik asko, Koldo. Zan ondo.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bai, entzuleak pentsatuko du, ari ziren hauek denbora luzatzen Iker Laurobaren azken aurkeztu aurretik. Ez digo inorri eskutatuko, Iker Laguna dugula, saio hontan kolaboratzaile izan dugula, eta kilima aldaketa entzuteko gogo asko genuela. Gure artean, berenjiako zubirik ez dago. Baina entzuleari sekretutxoren bat kontatu behar diogu, Juri. Bai, gaur, 3. denboraldiko lehenengo gunean hasiko gara sekretua kontatzen. 2 sekretu kontatuko ditugu. 2? Lehenengoanik, eta bigarren azuk, ondo? Vale. Eske, esan edut, buelta ematen badiogu ja ez dauka zentzurik. Ez esan. Bueno, bigarren kafeak aurten, gaur Donostian gaude, hemen Kursal pareko estudio berezi honetan, urrengo gonbidatu gainera esango digu, txokoa montatu duzuen hemen. Normalean, datorren astelenetik aurrera gure Tolosako bigarren kafearen laborategitik ariko gara, baina ia betero aterako gara guretik, Euskal Herriko hiri batzutara eta baita herrietara. Badakizue oso herri zalea garela, horregatik egiten dugu herri batetik eta ez hiriburu batetik gure saioa. Baina lehenengo geldialdia Donostiako Victoria Eugenian egingo dugu urriaren 6an, Oiuri? Bai, Iker Laurobak kontzertu eskainiko du, 4 urtaroekin Victoria Eugenian. Berari ilusioan egiten dio eta guri, nola ez. Eta bertan egongo gara. Victoria Eugeniatik egingo dugu saioa. Txoko oso eder bat utzi digute. Berezia. Utziko digute, oaindik ez gafun. Baina oso pozik gaude. Eta bertan, noski Iker Laurobarekin aritzeko aukera izango dugu, soinu frogak gauzatzen ari diren bitartean ere antxe aretoan murgilduko gara. Aukera emango digu Victoria Eugenian euskal musika gintzak izan dituen alako mugarri batzuk edo aipatzeko, gonbidatu berezi horiek elkarzietatzeko, orainek ez dakigu zein diren, batzuk aurrikus ditzakegu. Eta badakigu. Batzuk badakizkigu. Tendenak bai? Ia? Adibidez. Bueno, gonbidatuak ez. Taldean Ikerrekin, Andoni Etxebeste. Baterian. Maria Soriazu. Bajuan. Urbil Artola. Gitarran eta estil gitarrean. Eta dobron eta gitarran eta ahotxean. Eta harrapatzen duen guztian. Leire Berasaluze. Ahotxean. Eta Olaia Intziarte. Piano edo teklatan. Eta gitarra eta ahotxa. Hori ere bai. Eta gonbidatu bezala, ez dakit hauek ez ezagunak dira. Bai. Oloat Salvador, ez dakit ezaute zuen. Hori Victoria Eugenian ibilitako dauz. Ñaute Lorrieta. Baita ere. Ez tare, nik ez. Estita Mikel Márquez. Ez tare. Izaro Andrés. Ez. Lucas Delgado. Joni Camacho. Ez, denak han ezagutuko ditugu. Urriaren 6an Victoria Eugeniatik zuzenean ariko gara zuentzat, datorren astetik aurrera bertarako sarrerak ere zozketatzeko aukera izango dugu, beraz ez zuek ere, sarrerak eros ez badituzue, akaso gure bitartez lortzeko aukera izango duzue, baina oraindik bada sarrerarik Victoria Eugenian, eta hortarako Donostia Kulturako webgunean sartzea besterik ez izango, ez da zina biderik motzen hori. Tickets.donostiakultura.eus. Iker Laurobak, amezutako kontzertua egingo du, datozen egunetan arekin hitz egiteko aukerari izango dugu noski urriaren 6aren aurretik, baina oraindik ere sarrerarik ez baduzu, jarri martxan. Uda kolorea eta uda usaina eta uda doinua duen disko hau aurkeztuko du, beste hainbate urtaroen diskoekin batera Iker Laurobak eta urriaren 6an bigarren kafea han izango da. Baina gaur oraindik oso zinemaldi giroan gabiltza eta aste guztian zehar halaxe izango gara. 5 bider gaur
argitu du egunak, ilundu du, euria, haizea, eguzkia, erotzen ari gara, eta hori gazteak garela, ez Amaia bezala. Berezia sentitu ez ere inbari. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta gu bagoaz aurrera. Irratian, inon baino gehiago lertzen da soinuak, hotsek, isiluneek duten garrantzia. Zineman aldiz, ez da hain ohikoa soinuaren garrantzia lehenesten duen edukirik ikustea, baina nola konta daiteke soinu baten historia bestela. Galdera horri erantzuten dio Ogemen filmean Xabier Erkiziak, dialogo eta musikarik gabeko 73 minutuko dokumentala sortu du. Proiektuenen ekarpen historiko eta antropologikoa ikerketa sakon eta luze baten emaitza da. Irakurketa batetik sortu zitzaion ideia eta zinemaldiraino ekarri du. Euskal Herritik Brasileraino soinu baten atzetik ibili da. Soinu horren berezitasuna zuzenean entzun nahian eta ikusle edo entzule guztiei esperientzia hori transmititu nahian zuzendu du ikusentzunezko esperimental hau. Idi gurdien soinuaren atzetik ibili da. Euskal Herrian oso presente egon den, baina gaur egun entzun ezin dezakegun soinua. Behin musika izan zen, ondoren zarata desatseginean bihurtu zen, eta gaur egun isiltasuna besterik ez den soinua. Horrela definitzen du berak film honen ardatza. Hori da idigurdiaren soinua. Eta soinuak dauka garrantzia film honetan. Xabier Erkiziaren lanean bezala, 80 pelikula baino gehiagotan egin du lan soinu bandak egiten edo soinu zuzendari besteak beste. Entzumenarekin eta soinugintzarekin lotuta egonda beti bere lana. Musikaria, soinu artista eta ikerlaria eta komunikatzailea da. Eta gaurkoan gurera etorri da bere film dokumentala Ogemer orkestera. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, ez da? Bai, barkatu. Gurdian etorri zara? Ongi iritsi naiz. Eta ez naute bidean geratu, ze segurazki digurdi batekin etorriko baniz, honezkero ja ertzaina atzetik izango nuen. Bai, ertzaina nahiko gertu dauko horregatik eraten dut, bai. Aizu, baina, marketing ikuspuntutik, aizu, alfombra gorria gurdiakin. Sekretutxo bakoetatuko dizuet. Ara. Buruti pasazitzera. Autozale bat ere bai, boltsikoan nuen, irian zehar, idigurdien soinua jarri eta bueltak emateko. Minazkinen denbora pasazen eta bidean beste baterako. Izen bajarri bartzaio horri. Ikaragarrezko ideia on, ausart eta egin beharrekoak izan, eta gero, izan denbora, bizitzaren erritmoa, bla, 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 baztertzen ditugunak. Egia da. Horrik, ingelesez deni jartzen zaio izena. Frantsesez badago, ez da hoi, baino antzeko da, frantsesek daukate esaldi bat, guain ez dakit nola dan euskeraz izan eskairako pentsamentuak, dara, zuk norbait egin, eztabaidatzen dezunean, eta momentuan ez zaizu, ez dakit erantzun honik okurritzen, eta gero dutxan zaude, eta esatezu, hau esan behar nion, eta honekin eztabaida irabazita eukiko nuken. Nik beti errandu dut, eta eitzaki bezala oso ona da, erraten duzuet, badazpada zueko bain soinuakin elan eti duzuen, nik beti erraten dut, berandu iristearen artea dela. Nik soinuak jasotzen egiten dut lan, eta soinuak jasotzen dituzunean, lehenbizi entzun egiten duzu, eta batzutan grabatzen ematerako ja pasada. Orduan soinuak grabatzena bada
bada berandu iristearen arte moduko bat, ez? Ia da. Ze batzuetan, ez dakita, askotan nerea bezalako ofizioetan, guan dela, ez dakita, egun hauetan, zinemaldien aitzakian, eta norbait jarri du soinu eiztari, zeratan ikaraten zergatik insistentzeri soinu eiztarena. Ni dakidala soinuak ni izatzen haute. Ni nahita ere ezingo jute izatu haiek, beti berandu noa eta, ez? Egia, zeona. Bueno, Victor Hugoren liburu bat irakurtzen ari zinela sortu zitzaizun Idigordiaren soinuarekiko interesa, eta izatu nahi izan zen, no, minio? Bueno, interes horrek etzizun eman emaitza bere alakorik, eta ikerketa sakonera eraman zintuen. 10 urteko ikerketa izan dela diozu. Nola bizi izan dezu prozesu guzti eta luze hori? Dokumentalan ideia hasieratik zenekan edo lehen? Ez inondik ere. Ara gehiago, iruditzen zen zela proiektu bat soilik soinutik defendatu beharrekoa, ez? Irudia jartzeko momentuan ze galduko balitz bezala, ez? Eta iruditzen ez nintzela xuxena eta ez niola hori egiten soinu horrek 5.000 urte zirauteko egin behar izan dituen gauza guziei, bai? Horri irudia jarriko banio. Baina hemen hor atzean, intzulek ez dut entzungo, baina hemen begiekin ikusten duguna gor bada horreko izle bat, Tamara Garzia izan dena. Eta bera izan zen errantzuena, barkatu, Xabi, baina hau filme bada. Eta orduan, hortikan filme bat atera da, baina filmean sentitzen dut baitere geltoki bat bezala. Ez amaiera bat, baizik eta, 10 urteko bide hauetan, bazen garaia ere bai hori emaitza guzi horiek nolabait finkatzen hasteko. Eta pelikula, momentu hortan egiarran, pixkat 10 urteko bide honi pausaje bat emateko, ezin hobe egiarran. Eta erronka handia izan da, eta berak ere errango du, berak ere montatu duelako filma eta nerekin grabatzen ebilezen ez bakarrik ekoizleranetan, baina kriston lata bandiot. Kriston ezin deko dutuka, kriston nik aratena, kendu irudia, utzi soinua, kendu irudia, ez gizona, nek irudia behar du. Baina negatik pelikula funtzionatuko lukere bai ilunpean. Hori onartu behar dut. Zu soinu bandak egiten eta ibili lehen esan dugun bezala, baina inoiz ez zu irudiakin zuzenean lan egin, hau da lehenengo aldia zuk ere zure proiektu hortan irudia barneratu dezuna. Nola izan da esperientzia hori, dokumentalean ikusten da soinuak dakala lehentasuna naiz eta irudia ikusi, soinua dela benetan garrantzia dakana. Bira, berte modu batera erantzungo dizu, baina, nire honitzetan badirudi, ez dakit, soinuekin lan egiten dugunak, fetitxista xamarrak. Soinu txori nahi dugu. Eta ez da horrela, nire ez eta inbertzea interesatzen soinua bera, hori nik uste dut momentu batean pasan nuela musikari izan nintzen, edo saiatzen izan nintzen bat urtetan, eta hor bai lehentasuna zen soinuak sortzea, soinuak bilatzea, soinuak ez. Eta momentu batean kontrolatu nintzen, esperientzia atzerrien hirugarren munduko herrialde batean, eta handikan ahozko tradizioa zegoen leku batean, esperientzia bat izan nuen eko gorra, ekialdeko Timorren, eta hor kontrolatu nintzen, entzutea zela garrantzitsua. Legia, entzuten den momentuan, ematen dizkigula erranai ezberdinak soinuari. Ez dela soinua berez garraiatzen duena guzi hori, ez? Baizik eta gure entzuteko moduak. Eta horren, nolabait laburbiltzearren errango nuke etza dela inbertzea interesatzen soinua, baizik eta soinu horrek zauriak sortzeko duen gaitasuna. Eta zauriak erran ez bakarrik modu ezkorrean, modu positiboan ere bai, maitasun historio batek ere zauriak sortzen ditu ez, ona izanik ere. Eta orduan, uste dut azken fina soinu honek balin badu zehose beresia, eta horregatik esken dizkiota inbertzea urte, badelakoz etengabeko zauri baten historio bat badu atzean. Eta historio hori, soinu hori agertu eta desagertu den aldiro, erranai ezberdinak hartzeko gai izan da. Eta soinu oso gutxi daude, 5.000 urte ziranduten gure artean. Oso gutxi. Baina pentsa, labur errateko, hemen baserritarren nortasunaren soinua zen. Adei, baserri bakoitzak zeukan bere soinua. Eta hori gurdian islatzen zen. Eta baserritar batek bazekien nor zoan lanera, nor heldu den etxera, gurdiaren soinuagatik. Baina Amerikako konkista lazgarri horretan, baitere konkistatzaileen soinua izan zen. Eta handi gutxira bihurtu zen esklabuen soinua, Eta orduan esklabuen soinuak bertze zera bat izatzen, hori kolonien bidez ere iritsi zen mundukoan bat lekutara, eta leku bakoitzen erranai ezberdin bat hartu du. Kuriosoa da, ze ikerketa eginala erratio baterako Brasilen, pelikulan ez ati hondiba Brasilen gertatzen da. Han, galentziaten itzainek, baina ez du nola dakizuen bertze guri buruz. Nik galdu dudana,
gatik dakit hau dena, bai? Eta berak entzat, baina hau bakarrik hemen gertatzen da, ez. Edo Galiziara joan, eta zen, bai, gure gurdi soinua. Edo Portugalera joan, eta nire uste dute soilik beraiena dela, ez? Eta egiarran, ikerketa honek eraman hauen zerara da ikusta, ez, barkatu. Ez que Egipton piramide egiten zituztenan jada soinu honi buruz ari ziren. Eta Erromazarrean Julio Cesarrek lehenengo soinu poluzioari buruzko legea, historiako lehena, idigurdien soinuagatik izan zen, ez? Eta hola, milaka eta milaka historia pilatzen joan dire soinu baten atzean. Orduan, zenbat zauri sortzeko gai da soinu bat, ez? Hori da, berroa da, pelikulak planteatzen den galderetako bat, ez? Galdera nagusitako bat. Jo, esan dezu ez, Brasileraino iritsi zinela eta leku bakoitzean uste zutela, etzekala historia ondirik. Zuk deskurritu dezu historia guzti hori, zuk 5.000 urte atzera indezu. Nola iritsi zara informazio guzti hori biltzera? Hasi zinen irakurketa batetik? Ikusentzun ere piura, bai? Ikusentzun hile urdindua, bai? Zain zarra. Egiarran oso bidai edarra izan da. Eta posten naiz ikaragarri hori filme batean plasmatu izana. Eta gainera gehiegi pertsonalizatu gabe. Uste dut, zinema gaur egun abusatzen balmadu pixkat autobiografiaren kontrol. Eta batzutan autobiografiak eta autofikzioak ere beharrezkoak dire, bai? Feminismoak abiez hori erakutsi digu, ez? Ez ematerako garrantzitsua den zara. Baina baten badirudi pixkat abusatu egiten dela, ez? Eta badirudi historio bat ulertzeko beti pertsonai batekin empatizatu behar dugula. Eta kasu honetan erronka zen, rodajen bertan, azten ginenean itzainak erabatzen, gurdia plano zabaleten ditzen, ez, moztu. Ez dut tentazioan erori ere egin nahi. Eza pertsonaiak denak, pertsona guztiak gara interesgarriak, nire uste dena daukagu pelikula bat. Baina horrek ez du nahi denokin pelikula bat egin behar dugunik, ez da? Orduan, saiatu ginen oso serio pelikula garbi geraz edin soinu bati buruzkoa zela. Naiz eta momentu batzuetan soinu hori ez den entzuten pelikulan ere, zati handi batean gainera. Baina, nik nahi du sentitu, nik sentitu duen galera, soinuaren bila, bai? Eta intzutea nire aitzona, Euskal Herrian topat dituena, enbart, atatxi, amatxi, milaka historio kontatu didezkiatenak horri buruz, baina nik min hori, zauri hori neukan, nik entzun nahi dut ba hori, ez? Eta hortako Brasileraino joan behar izatea. Brasileko zentruan, gaina bolsonarismoaren leku zera batean, aiama, bai? Baina antopatzeaz azkenien, baserritarrak nik uste dute badela gauza unibertsal bat ere, bai? Eta baserritarren eta jende humilaren eta mendialdeko jendearen kultura hori nire kultura bezala sentitzen dut, bai? Nire gurasoak baserritarrak izan direlako, nire arbaso gehienak baserritarrak izan direlako, eta uste dut idatzi gabeko histori hori, edo histori hori idatzita ez egotea, badela beste zauri bat, ez? Eta norbek ikusiko batzenta garrantzitsua izango da, bertzentzate ez, batzeko zarata hori da hain garrantzitsua, hain gertzeko importantzia mahor diegu, ez da zarata hori. Zarata horren atzean gordetzen histori hori, ez? Eta zarata hori eragin, zarata hori sufritu, zarata hori gozatu, zarata hori musika bihurtu duten, hainbertze eta hainbertze milaka eta milaka pertsonen, milioika zerrategatik histori hori, kontatu gabeko histori, idatzi gabeko histori hori. Esan dezu ez, Brasil entzuntzen nula, han lehenengo aldiz entzuntzen nun zuzenean. Ez, entzunen kasualidadez, ibilen nintzen, hilabeteke ban diazketu nigur izizketan esak emoztu lasai. Hemen Euskal Herria saiatu nintzen, ez nuen topatu, gerora topatu dut Euskal Herrian, lekeitien bada gurdi bat, bai? Bakarriken ez zioten soinurik eragiten. Normalen soinu horien hemen ere Euskal Herrian desagertu zen lotxagatik. Bai? Eta lotxagatik eta abiez posgerran ere bai, apaizek ikasi zutenean nortzen bazekiten norketzuen Angelusa errezatzen. Eta igandeko bezetan salatu egiten zuten, bai? Eta hori jende hasien isiltzen, bai? Baina Portugalea joan nintzen. Han, ez dakit, aste bete ematen nuen, itzain baten etxean, edo haren ondoan, venga bat, historio mordo bat, eta gurdia noiz. Eta gurdia jarri, eta ez zuen soinurik egiten. Eta ezke, acero inoxidableko rodamentu bai jarri dut bizilagunak kexak asten zirelako da. Eta ne, azte bete pasare, eta ni honen bila, gauza berdina Galizian, gauza berdina, eta alako batean, Azoresen oporretan nengola, entzunuen, jatetxe baten kanpotik tarranen, hori da, hori izan bardu, eta alako batean, eta itzainarek errantzian, nik ez du, elkarrezketan nik ez du, ez galdetu ez errer, ez da gezer, eta baina hitza mantzian, izena mantzian, eta errantzian, okantak dokago,
Eta okantak eta zaratakin hori beti gertatzen da, zaratari izena ematen diogunean zarata izatere uzten dio. Zarata da izenik gabeko soinu hori. Bai? Izena duenean hizkuntzaren boterea. Hori da, ez? Aldatzen da dena eta okantak dokago hortatiken iritsi nintzen Brasilera. Brasilen zer gertatzen da, ez dagoela tipo bat. Brasilen dago, pelikula rodatu dagoen lekuan, Trindaden, bai, Goiasen, hor dago, urtean baina erromeria bat, eta 600 gurdi agertzen dire. Pentsa, 600 gurdi, Brasil osotik, batzuk 600 kilometroet dituzte iristeko, batzuk 200, beste batzuk 15, bakoitza bere soinuaz arro. Eta orduan nire hipotesietako bat hori zen, azken finean, ez? Bueno, baserrite bakoitzak balmauka bere soinua, soinu hori ere afinatu ingolu. Zuten, nolapait? Eta, karo, Brasilen izan nuen aukera benetan hori ikusteko, ez? Ea nire hipotesi hori benetazkoa zen, eta motz geratu nintzen jakina. Ez da bakarrik afinatzen, baizik eta akordeak egiten dituzte, taldean doa zenean. Eta ez dute edozein ordenean jartzen, urdi bakoitzen. Era voluntarioan, beraz? Bai. Beraz, urdia daramatzatenek badakite, akorde bat nola osatu ere? Bai. Eta batzutan jartzen dute gainera, emati dute, zaldi gainean, zaldun bati emati dute botera orkesta zuzendariaren egin dezan. Eta arek erraten du, berotu alare bai, ardatza berotu alare soinua aldatzen joten baita. Afinazio aldatzen. Hori da. Eta orduan, momentu batean akorderi desegiten hasten denean, gelditzen du konboia, eta zu aurrera, zu atzera. Eta gizeta normalean soinu agudoenetik grabenera, bai, apalenera. Eta modu hortan, zuk gero ikusten duzunean iristen gurdi talde bat, zuk akorde entzuten duzu. Baina akorderek aldiberene badu beste historio bat, musika afinazio hori ez da afinadore batek. Ez da tonala akaso ez da? Hori da, ez da tonala guk ezagutzen bezala kromatikoa. Hala prepitagorikoa da. Eta karo, hortik iritu maduzu irakurketa, erden maduzu, Pitagoresek eskala kromatikoa esmatu zuen, Platonek hartu zuen eskala kromatikoa eta estatua sortu zuen, orduan musika hau da, estatua sortua horrekoa. Claro, horrek ematen dio, pentsa zauriari buruz egile, pentsa ez zauri. Gordetzen duen horratzean, ez? Entzulen bat egon pentsatzen, ze frikiak dien, tipo. Oso guztuari. Bai. Baina pentsa dezakete, bera itxonare frikia zela orduan. Oixe. Gu baino bastante gehiago. Eta lehen esan dezuzuk, Tamara Garziarekin, dugula gurekin ere, ibili zehala elkarlanean pelikula edo dokumentala hau egiteko. Hasieratik izan da bien proiektu bat, bide erdian topatu zarete? Pelikularena bai, ikerketarena ez. Nik elkarrez agutu gunean, nik ja aspalditik bere filmen musika ginen nuen. Lehenengo labur metrai hasi, eta gero bi luze metrai ere bai, denak. Pelikula guzien musikak inizkien. Eta orduan, berak urte asko manditu atzerrian Argentinan bizitzen, eta orduan itzuli zenean, eta berriz ere bere pelikula baterako elkarrekin lanen hasi ginenean, olako batean aterako zen, konversazioetu burutan baino ongi, baina zertan nahi zara eta ontan. Eta hor begatzen, baina hori pelikula bada, bueno, zuetzako pelikula bada, etzako beste gauza bada. Eta orduan hor hasi ginen ja pelikula imaginatzen, bai, amesten. Gero egia da, pelikula errodatzeko, ez dela pelikula normal bat, ez dela errodatzen hau, holako pelikula bat. Eta erratenen gaina berari, ojo, ze joango gararat, eta ura ez daina erraxa. Nian egon naiz, soinua grabatzen bakarrik ere ikerketarako, eta ura ez daina erraxa. Joan gara, mendibidetatik oso garestia den kamera batekin, eta guk ez dugu dirurik, ze rodaje egin genuen gure boltsikotik ordainuta dena. Gerora diru laguntzen bai jaso genuen, baina printzipioz rodaje guzia egin genuen gure boltsikotik hartzen. Eta bide hortan joan gara imaginatzen pelikula bat. Eta nik horretzen ez bere erraniela, gauza bat bakarrik eskatu nahi dut. Eta da, egin nahi dut pelikula bat sekula ikusistu dana. Ikusi ditut pelikula, pentsa, soinu banda bat egiten duzunean pelikula batena ikusi duzu zuzendariak baino gehiago. Bai? Eta soinu diseinua egiten duzunean zer erran, bai? Eta horren erraten nien berari, nik horixe bakarrik nahi dut, ikusi ez dudan pelikula bat. Eta zine esperimentalean eta asko ibilitakoa naiz, soinuak egiten, musika egiten, baino orain erronka hori hartzen balmeiazu, hori lortu nahi dut. Eta nik uste dut, lortu dugula. Nik behintzat oraindik ere, eta zinemaldian, eta gauza bat, eta ez dut erraten originaltasunaren ikuspegitik, eta zer ez bakarrik da, inork ez badu kontatu historio hau, izin dugu kontatu historio hau modu normalean. Topatu behar dugu modu bat, soinu horrentzako egokia dena, bai? Ez dakit asmatu dugun, izan zileken bertzen mila modutara, seguraski, baina hori behintzat lortu dugu.
Entzuleak erabaki beharko du, asmatu duzuen ala ez, baina guk Xabier Erkizi agurtu egin behar dugu, arratsaleko 6ak hor gainean dozkagulako, eta agurtzeko hain zuzen ere, gizon honek, Ben Websterren Sunday kantu aukeratu dugu, gorko egunez hiltzen Amsterdamen, baina izan da Suimaren eta saxo tenorearen errege horietako bat, eta ark ere afinatzen zuen saxoa, baina ahoarekin bestek gurdiak ere afinatzen zituzten bezalaxe. Xabier Erkizia, mila esker plazer bat izan da, eta laster arte izan dezala kaka mordoa areto kanpuetan pelikula honek. Idiena baldin bada Agur goiuri, agur Amaia, gaur Amaiaren urte betetzea da eta gu bagoaz ospatzera! Keep calm and bigarren kafea.